eta geroztik hainbat mozio bozeramaile batzordean, bozeramaile bileran onartu ditugunez, hoiek gai zerrendan sartzeko proposamena. Beraz, nirekin batera hartzen baldin badugu eguneko aztergaien zerrenda, 16. puntura iristen garenean, horren ondotik planteatuko ditugu beste 5 puntu, 5 mozio. 17. da udal zerga tasen jaitsiera proposamena, Agotxanitzen aldetik. 18. Zaporeak gobernuz kanpoko erakundeari laguntza ematea. 19. Izio zergaren obaria PSE udal taldeak proposatuta. 20. legealdi planari buruz EH Bilduk proposatutakoa. 21. Euskara lan hizkuntza EH Bilduk proposatutako mozioa. Eta beraz, 21 puntu hoien ondotik, izango ditugu azkenik gobernu organoen kontrola. 22. gaia izango da alkate dekretuen berri ematea, eta 23. gaia erregu eta galderak. Ondo iruditzen baldin bazaizue beraz, lehenengo bozketa horretarako ingo dugu. Hain zuzen ere, bai telematikoki udal batzau egitea eta bai osoko bilkura honen aztergaien zerrenda onartzen dugun. Bozketari ekingo diogu, horretarako udal idazkariak banaka-banaka deituko digu, baiezkoa jasotzen baldin bada, bakoitzak adierazi behar du, eta horrekin hasiko gara. Beraz, ni isilduko naiz, eta udal idazkariak du hitza. Hitz egin daiteke? Bai. Bai, bi kontu teknikoa. Bat, gai zerrendari dagokionez, jakinaraztea EH Bilduk bi mozio bertan bera utzi dituela, bat pobreziari buruz eta beste bat elkartasunari buruz, eta bigarren kuestioa teknikoa ere, bozketa idazkariari eskatuko nioke, bozketa egin aurretik, izan daitekenean guztiok, zinegotzi guztiok, norabide berean bozkatzea, adibidez, orain alkateak planteatu duena, bilera telematikoa egitea onartzea, idazkariari galdetzea, banan-banan hasi baino lehenago, galdetzea, ia inor kontra dagoen, eta ez bada inor kontra agertzen, adieraztea aho batez onartzen dela. Orduan, eskatuko nuken eta horrela arinago joango litzateke bilera. Besterik gabe, eskerrik asko. Bai, udal idazkaria, mesedez. Udal idazkaria, mesedez. Lehenengo proposamena utzi dut apuntatua. Nola utzi dituzun kanpoan erretiratu dituzuen bi mozio. Bigarren aipamenari buruz, ados nago horrela egin daitekela ere. Baina hori izango litzateke alkatiak galdetzea ea inor dagoen, ea denok dauden ados proposatutakoarekin, eta orduan, denok balima daude proposatutakoarekin ados, orduan aho batez onartzen dela aipatzea. Ulertu diazu ez dakit. Eskerrik asko, oso argi izan duzu, beraz, alde horretatik arinxago egiteko aukera hau honetaz baliatuz eta iradokizun eskertuz. Beraz, gaurko bilera telematikoki egitea eta gai zerrenda aipatu dugun bezala egitearen alde denak ados baldin bagaude, onartutzat emango dugu. Ados?
Bai. Bai, Gaude, bai. Bai, beraz, eguneko aztergaien zerrendarekin hasiko gora, eta lehenengo puntuan ere berdin egingo dugu, hain zuzen ere, idazkaritzatik datorkigun 2019ko abenduaren 19ko, 2020ko martxoaren 5ko, 2020ko martxoaren 12ko, eta 2020ko ekainaren 11ko bilkuretako aktak irakurri eta onartzea bidezkoa baldin bada. Ados baldin bagaude eta beste eragozpenik ez baldin bada, onartutzat emango ditugu. bai, Bai. Oso ondo. Beraz, onartutzat emango ditugu bilera aktak. Oain entzuten da, ez da ados bai. Bai. Bai, baina hitz egin eta gero mikrofono itzali favorez. Perfecto. Oso ondo. Bigarren puntua. Bigarren puntua dugu, PSE udal taldearen eskaera Arma Plaza Fundazioan patrono aldatzeko. Beraz, jakina da udal batzak finkatzen dituela zein diren bere ordezkariak Arma Plaza Fundazioan eta alde horretatik udal talde sozialistetik orain arte Josu Alvarez Jeregi proposatzen zuten eta patronokidea zen, eta orain proposatzen zaio udalbatzari Noemi izatia bai ordezkaria. Pentsatzen dut prozedurazko kontua denez eta horretan adostasuna izaten dugunez, hau ere hau batez onartzeko moduan egongo garela. Norbaitek badu eragozpenik? ez. Oso ondo, beraz, Noemi izendatuko zaitugu, Noemi Odriozola, barkatu, ez dut abizena esan, izendatuko zaitugu patronatoko kide izateko. Noemi Odriozola es propuesta por el Pleno del Ayuntamiento para ser patrona de Arma Plaza Fundazioa, en nombre del Partido Socialista. Hirugarren puntura pasako gera, hirugarren puntua alkatetzatik dator eta txosten baten berri ematea da. Alegia, ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko 2020ko bigarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Eta horretarako hitza emango diot Juan Mari Altunari txostenaren berri eman diezagun. Bai, eskerrik asko, aipatu bezala, udalbatzari ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko hiruhilekoen informazio ematea, hau da, bigarren hiruhilekoa 2020 ekitaldia, legeria eta oharpen juridikoak argi dago egin behar diren hiruhilabete hauetan egin behar diren ordainketak, pagatutako berandutze interesak, baita hiruhilekoaren bukaeran pagatzeko dauden faktura edo zuriketa agiriak, eta baita ere hornitzaile egindako ordainketaren bataz besteko epea. Ordainketaren ezarritako bataz besteko epea 30 egunekoa da, eta txostenean agertzen den bezala, bataz bestekoa udaletxekoa bai Hondarribia Lantzen eta bai Arma Plaza Fundazioa, bataz bestekoa 14,87 egunekoa da berez. Kasu honetan, aipatu ere bai, informazio guzti hau foru aldundira bidali zaio ezarritako epean eta jakiteko. Norbaitek interbentzioaren bat egin nahi luke? Bai, Igor? Arratsaldeon eta eskerrik asko hitza emateagatik. Puntu honetan, berri ematea denez, soilik aipatu gure kezka dira. Barkatu Igor, ez zaizu oso ondo entzuten, Bai? Bai. Zer da, tonuagatik edo ongi orain. Bai, adierazi, berri ematea denez, lehenik eta behin gure kezka adierazi nahi dugula, datuak ikusirik Hondarribia Lantzeneko
ordaintze epeak ez dituela legediarenak errespetatzen, 56 egunerako epea dela aditzera ematen da txosten honetan, eta baita Arma Plaza Fundazioarenak ere 30 egunera ez da iristen, baina justu. Beraz, neurriak hartzeko beharra dagola adierazi nahi genuke, eta bestalde batetik Iruilero ere aurkezten goi zaigu aurrekontuaren betetze txostena, eta kasu honetan ez dagoenez, eskertuko genuke lehenbailen helaraziko baligute aurrekontuaren betetze txosten hori ikusteko ekitaldian nola goazen aurrikusitakoak betetzen edo desbetetzen. Ondo, beste interbentziorik? Ez, beraz, berri emantzat joko dugu, eta laugarren gaia hartuko dugu. Laugarren gaia, laugarren, bosgarren, 6-7 gaiak ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezitik etorri zaizkigu, eta jabari publikoaren, laugarren gaia, jabari publikoaren erabilpen pribatibo edo aprobetxamendu bereziaren gaineko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena egiten da. Eta alde horretatik, aurkezpena egiteko eskatuko diot Juan Mari Altunari hitza hartzea mesedez. Bai, eskerrik asko. Batzordean proposatu genuen bezala, jabari publikoaren erabilpen pribatibo edo aprobetxamendu bereziaren gaineko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena, urtazieran aldatu genuen, jakina badago foru arauak urte hasieran etzula usten guk nahi genitun zenbait hobari eman eta arauak etzun usten, pandemia egoera hontan foru araua aldatu eginda, beraz, onartzen digute momentu hontan, eta lehen ere egin genuen bezala, proposatzen duguna da, zenbait jabari publikoan proposatzen da, 2000 urtarrilan batetik abenduak 31 arte, 2020ko abenduak 30 arte, eraginekin ofizioz eguneko obarila aplikatzea, bai bide publikoa, mai aurki, maitxo eta bestelako tresneria okupatzeko tasangatik onartu genuen, baita ere erakusleio eta kanpoko erakusmaietako salmenten tasengatik ere bai horire onartua genuen, eta orain ekarri duguna proposatzera, zenbait instalakuntzaren tasengatik F atala, kiosko, feri postuak eta bestelakoa jartzea tasarengatik, eta H atalare bai eguneko egunan obarila onartzea proposatzen dugu. Bai, interbentzioetarako finkatu dugun ordena errespetatuko dugu, beraz, ordezkaritza gehien dutenetatik hasita, gutxiena dutenen gana. Beraz, Igor, parte hartu nahi baldin baduzue? Eskerrik asko. Bueno, bizi dugun pandemia egoera honetan eta bereziki azken aste honetan izan dugun alarma egoera dela eta iruditzen zaigu gainera alarma egoera kontutan edukita 6 hilabeterako luzapena izango denaren aurrikuspena badaukagula, iruditzen zaigu nolabait erakusleio eta terrazak dituzten zerga honetan obaria ehunekoa izatea lagungarria izango zaiela eta bat egiten dugu egindako proposamenarekin. Hori bai, bide batez ere gogoratu nahi dugu aspaldiko garaian jarduten ari garen terrazen ordenantza, herri osoko terrazen ordenantzaren ezinbestekotasuna, izan ere ez dauka zerikusirik ziurrenik tasen ordenantzarekin, zerga eta tasen ordenantzarekin, baina jakin badakigu
bizilagun batzurengan terrazen edapena eduki duguna azkeneko hilabeteetan, kezka izan dela, eta kezka horren aurrean eta jakina dugunez ez dagoela terrazen ordenantzarik herri osora begirakoa, baizik aldezarrekoa soilik, ordenantza horren ezinbestekotasuna mahai gainean jarri nahi genuke gaia jorratu dadin lehenbailen. Badakit aspalditik hitz egiten ari getena lehenbailen izan behar duela, baina gai hori jorratu beharko dugu lehenbailen, zeren ezinegona sortzen ari den gai bada. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Nire interbentzioa izango dut hirugarrengo atalean, eta hartuko dut globalki hiru gaiak. Nik uste dut hirurak pakete baten sartzen ditut, eta interbentzio bakarra egingo dut. Hirugarrenean. Espalina zozi importa. Bueno, ez da hirugarrena, laugarrena baizik, eta mesedez saiatu beti finkatutako aztergaiei lotzen. Bueno, nahi balin badek, laugarrena esotiat, punto laugarrena eta bosgarrena eta seigarrena niretzako lotua zaude. Interbentzio horrenak baina egingo diat. Para mí si se me escucha, los puntos 4, 5, 6 están de alguna forma interrelacionados. Entonces, en la primera parte, evidentemente, nosotros por nuestra parte, todo lo que sea, yo creo que en este momento, dada la situación de pandemia y la situación preocupante que en este momento vive el sector de la hostelería y en concreto en Hondarribia, dado que es el sector más importante y fundamental, pues hombre, nosotros entendimos que en su momento, cuando hicimos el tema se hizo esta reflexión, decidimos para el año pasado que los impuestos del 2020, sobre todo el tema de terrazas y lo que es la vía pública, no se pagará el 100%. Nosotros entendemos que este año la propuesta, yo creo que fue conjunta de todo el mundo, que se prorrogara en su contexto y contenido, en el cual nos parece correcto. Correcto porque entendemos que esta situación se mantiene, la situación es complicada, sobre todo en el sector de servicios, y entendemos que, que además de otras medidas que entendemos que hay que hacerlas, pues en este momento somos favorables a hacerlo. Y luego, en este punto no tenemos más que decir. Sondo, Bilduren izenean dagosko hartzerik? Ez. Eskerrik asko. Orduan, ondo irutzen balin bazaizue, bozketari ekingo diogu, eta kasu honetan, bai udal idazkariari emango diot hitza, berak galdetu diezagun mesedez. Barkatu, proposamena ez dut berriz esan, minon izango litzateke ordenantza fiskala aldatzeko proposamenari bai, ez edo abstentzioa. Bai, udal idazkaria mesedez mikrofona jartzen baldin baduzu galdetzeko, entzungo dizugu. Barkatu. Txomin Zagarzazu. Bai. Juan Mari Altuna. Juan Mari Altuna. Bai. María Serrano. María. Ez aizu entzuten. Gotzone Larrarte. Gotzone. Bai. Juan Luis. Bai. Gonzalo. Bai. Edurne. Bai. Arantzazu. Bai. Silvia. Bai. Igor. Aldekoa naiz. Lupe. Bai.
Estitxu, Bai. Aitzol, Bai. Josu, Noemi, Bai. Xavier, Abstentzioa. abstentzioa. Xavier Bengoetxea, Abstentzioa. ondo. Txomin, 15 bai eta 2 abstentzio. Orduan, Beraz, alde horretatik, gehiengoz onartu da ordenantza fiskala aldatzeko proposamen hau. Lehenengo bozketa egin dugunez, orain ikuste dut martxa hartuko dugula eta egokituko garela. 5. puntura pasa gaitezke? Bai? Ondasun higiezinen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Eta kasu honetan ere, Juan Mari Altunari emango diot hitza. Bai, eskerrik asko. Ondasun higiezin gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Hau da, aldaketa proposatzen diren batzordera emandako proposamena dira zenbait hobari gehitzea eta zenbait puntu egokitzea. Alde batetikan bat dugu 5-6 puntua, hiri-katastroan 2 erregistro finka independiente osatzen dituzten etxebizitzak, horietako bat ohiko etxebizitza izanik eta fisikoki bestearekin lotuta egonik etxebizitza bakar gisa erabiltzen direnak, egoera honi baloratzen duen txostena eskumena duten udal zerbitzu teknikoak ingo dute eta ondasun jabea pertsona bakarra izan behar du. Ordenantzako 5-11 puntua, hau da, ohiko bizileku izaera ez duten, baina urteko 3.000 kilowatt-orduko energiaren pareko kontsumoa egiaztatzen duten etxebizitzak, egoera hori egiaztatuko da zergaren sortzapenaren aurreko urteko energia kontsumoaren fakturak aurkeztuta. Iaz jarrita genuen argindarra bakarrikan eta kasu hontan sartzen dire beste energia mota bai da gaza, pellet edo daudena ja kilobatiotan neurtzen direna. 5-12 puntu ere proposatzea, egokitzea proposatzen dugu, eta hau da, gutxieneko bizigarritasun baldintza betetzen ez dituzten etxe bizitzak, egoera hori bealoesteko txostena udal zerbitzu teknikoak eskudunek egingo dute. Eta baita ere 5-13 puntua, obretan dauden etxe bizitzak, egoera hori udaletxe honek emandako obra baimena aurkeztuz egiaztatuko da, eta emandako obra baimenen jasotako hasiera eta gauzatzepea zerga honen sortzapen datarekin bat etorriko da. Eta indarrian dugun ekitaldiaren urtarrilaren batarekin alegia. Haue dire proposatzen direnak. Eta gero, famili ugarien titularrak ere bai, diren sujeto pasiboen aldeko zergaren kuota osoaren gaineko hobariaren gainean, iaz zenbait hobari onartu genitun, eta kasu hontan errenta minimoa LGS-ko zenbait tramotako daude, eta LGS alako 2 edo horti berakoa eguneko 80ko hobaria indarrian dago, errenta minimoa LGS bitik gora eta biter diraino eguneko 60ko hobaria dugu indarrian ere bai, errenta minimoa, hau da LGS alako 2 kakotx bostetik 2 kakotx 75era hobaria eguneko 30 dugu, eta 4. tramo bat eguneko 10ko hobaria proposatzen dugu, aldaketa hau LGS alako 2 kakotx 75etik gorako 3 bitarteko, hortik bera, 3tik bera, 2 75etik 3 bitarteko eguneko 10aren hobaria familia ugarientzat proposatzen da ere. Bai, eskerrik asko zehaztasunagatik, interbentziorik. Bai, Igor?
Lehenik eta behin aipatu ordenantza fiskaleta hasten garenean gai konplexuak direla eta ziurrenik zailak egingo zaizkiela ulerkortasuna gu entzuten ari diren herritarrei, izan ere uste baitugu ezinbestean bere orokortasunean azalpen bat eman beharrekoa dela. Zein helbururekin egiten ditugun azaldu behar da herritarrei nolabait uler dezaten hobari hauen eta salbuespen hauen azalpena. Zeren, aipatzen baditugu ordenantzaren artikuluak bere horretan, kontestutik alde egiten zaigu ideia eta oso zaila izango da nik uste dut herritarrek hitz egiten ari garen orain ongi ulertzea. Bestalde, bai aipatu nahi nuke, Txusunek ongi aipatu duen bezala hemen 5 aldaketa proposatzen direla, daukagun ordenantza fiskalean, eta 5 batera bozkatzera ekartzen gaituela, eta alde batetik gauza batzukin ados gaude, bultzatzen ditugu, eta beste batzukin zalantza daukagu, bereziki azalpen gehiagoren beharra egon badagolako iruditzen zaigulako. Batetik, bi etxe bizitza desberdinak direnak, baina elkartuta daudenak fisikoki, hori etxe bizitza bakar moduan erabiltzea, ez dakigu araudiaren barruan sartuko litzateken edo ez, nolabait gainkargua jartzerako garaian iruditzen zaigu ezinbestekoa dela hirigintzatik bi etxe bizitza horien batzea onartuta beharko lukela, eta horrelako kontuak ongi azaltzea, zeren proposatzen den araudi aldaketan ez da gure ustez ongi azaltzen. Beste alde batetik, salbuespenei dagokionean, ez dugu lertzen oso ongi nola den posible obretan dagoen etxe bizitza bat, ez dakigu hilabete bateko obra egiten ari den bati eragiten badio urte osoko IBIaren zerga ez ordaintzeko eskubidea ematen dion, proportzionala den, hemen ere uste dugu proposatzen den aldaketan ez dela zehazten gaiari dagokion bezala ze salbuespen mota egiten den, zeren bestela uste dut urtarrilak bateko epean obra egiten dagonari egokitzen bazaio IBIrik ez ordaintzea, uste dut, hirigintza departamentuan abenduan zehar edukiko dituztela obra eskari mordo bat, zailduko lukena guztiz kudeaketa hau, zeren azkenean obra baimena lortu eta IBIrik ez barimadu urte guztian ordainduko, urte guztiko IBIa ez barimadu ordainduko, mundu guztia pentsatzen dut bilatuko dula obra baimena urtarrilaren bateko epe horretan barne ukitzea, eta uste dut ez dela ongi zehazten, ongi adierazten araudian, nola bideratu nahi den gai hori, eta beste proposamenekin bat gatoz, baina gai hauek ez daudenez bat ere argi, eta uste dugu legedia sari gerela eta gauza konplexua dela, gauzak argi geratu behar dutela, eta beraz abstentziorako bozka hartuko dugu. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Bai, gure aldetikan ados gaude, globalki eta baskoa bozkatuko dugu. Baina, bueno, en todo caso, yo creo que quiero hacer algunas manifestaciones, una especie de pronunciamientos en el sentido de que, bueno, que es verdad, va a haber una serie de mejoras a familias, sobre todo lo que es el tema de familias numerosas, hay una serie de mejoras planteadas sobre el tema fiscal. Nosotros, bueno, siempre hemos entendido de que más allá de las ayudas que de alguna forma se puedan plantear a las familias numerosas en un porcentaje, nosotros siempre hemos entendido que todo lo que es el tema fiscal también, bueno, en esa misma posición tendrían que tener también aquellas familias que, bueno, pues que sin ser familia numerosa tuviera que tener problemas, sobre todo gente monoparentales, mujeres separadas, con unas rentas determinadas que en el caso. Y sobre todo, pensando un poco en la figura que está cada vez más emergente, y es las personas vulnerables. Es decir, yo creo que en este momento hay una figura que es emergente, que de alguna forma
es una cuestión que está planteada, sobre todo si quieres de alguna forma conseguir el recibo de la luz, habla de las personas vulnerables. Nosotros, en cualquier caso, creemos que este tema, y más en esta situación de pandemia y un poco en este contexto, es un tema que, bueno, es verdad. Yo entiendo que esto no se puede modificar. Sí se puede modificar en cuanto a tasas, pero no en el tema de los impuestos, que es lo que estamos hablando, porque al final son elementos tasados, que es la Diputación la que nos está marcando los criterios. Pero en cualquier caso quiero dejar constancia de que todas estas cuestiones que se plantean aquí también de alguna forma tienen que, en algún momento determinado, habrá que desarrollar un tipo de sistema fiscal que, bueno, que no solamente beneficien a unas personas en este caso, me parece muy bien, pero también desde la renta universal, sobre todo a las personas vulnerables que en este momento pues existen, en este caso en Hondarribia y en todas partes. Hay una cuestión que yo quiero remarcar, que es en el tema del IBI, es que nosotros, es verdad que planteamos, y es verdad que también desde el punto de vista no se permite, y es que nosotros planteamos, incluso está recogido en acta, la cuestión de la exoneración del 100% sobre el tema de vivienda, aquellas que de alguna forma son alquiladas o a través del gobierno vasco. Es verdad también que la Diputación, en este caso, la norma foral, te dice que no, que es el 50%. Pero simplemente constatar que si nosotros de alguna forma queremos promover el alquiler y queremos que los ciudadanos de Hondarribia que tienen un piso en alquiler lo puedan ofrecer a Alokabide, a Bizigune, para que de alguna forma sea trasladado a las personas necesitadas, yo creo que este impuesto de alguna forma hay que modificarlo en el sentido de que yo entiendo que tiene que haber una mejora y además así lo recoge los acuerdos que hicimos en su día con Bizigune. Pero bueno, vuelvo a decir que es el 50%. Nosotros entendemos que esto debería ser del 100%. En todo caso, son mejoras que va a beneficiar a familias, a personas, y en lo cual nosotros, por nuestra parte, nos parece bien y nuestro voto va a ser favorable. Mila esker, Josu, Bilduren aldetik, aipamenik? Ez. Dugun, lehen aipatu dudan bezala, dugun formato honen baldintzengatik eta nik uste dut gure arteko debatea ere bestetan binon motel xago izan daitekela. Eta orduan hemen egin den proposamen, ordenantza fiskal aldatzeko proposamen horren alde kontra edo abstentzioa bozkatzera pasako gara. Ondo irutzen bali mazaizu, Marisa, udal idazkariari emango diotitza, berak galdetu diezagun. Ia, proposamenen alde, kontra edo abstentzioa dugun. Alde, Txomin? Barkatu, bai. Juan Mari Altuna? Alde. María Serrano? Gotzone Larrarte? Juan Luis Silanes? Alde. Gonzalo Carrión? Alde. Edurne Etxeburu? Alde. Arantza Zurrojo? Alde. Silvia Mazabel? Alde. Igor Enparan? Zaitut entzuten? Igor? Abstentzioa berriro. Bai? Bai, orain bai. Lupe Queiruga? Abstentzioa. Estitxurtiz Berea? Abstentzioa. Aitzol Arroyo? Abstentzioa. Josu Álvarez? Noemí Odriozola? A favor. Xavier Isasi? Abstentzioa. Xavier Bengoetxea? Abstentzioa. Amabi alde eta barkatu 15 alde eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11 alde eta 6 abstentzio. Beraz, gehiengoz onartutzat emango dugu proposamena eta 6. puntura pasako gera. Eta 6. puntua dugu, trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko
ordenantza fiskalaren aldatzeko proposamena. Eta berriz ere hitza emango diot Juan Mari Altunari. Eskerrik asko, ja dagoeneko ordenantza fiskalari buruz 3. puntua dugu beste hobari bat, eta bai lehengo puntuan eta lotura dutenez aipatu den bezala, ordenantza fiskalen liburua nahiko konplexua da, alde batetik egia da esan den bezala, impostuak eta tasa ditugu, impostotan IAE, igizin gaineko zerga, izioa deitzen dioguna plusbaliak, tasatan ere bai, jabetzaren aprobetxamendua, garaje sarrerak, berdintza terrazen okupazioak, tao ere bai, zenbait udaletxeko eskaintze diren zerbitzioak, zerbitzu publikoak, presio horiek eta orduan alde batetikan impuesto eta tasan arteko desberdintasuna dugu, baina aipatu den bezala ere bai proposatzen denian familia ugari zenbait hobari ematea lehengo puntuan bezala eta guain proposatzen den bezala trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arauntzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena, naiz eta esan den bezala zenbait herritarrek azalpen bat beharrezkoa dutela, nik hori ulertzen dut, baina familia ugari guztiak badakite zertaz ari geren. Kontutan eduki behar dugu lehen ere aipatu den bezala zenbait hobari egiten direla eta kasu hontan ere proposatzen dena da ordenantzako 2. D puntua, hau da 150% hobaria izango du familia bakoitzeko turismo bakar batek, baldin eta 19, kakots 89 zaldi fiskalerainokoa bada, 5 plaza edo gehiago baditu eta indarrian dagoen legediaren arabera familia ugarikidearen baten jabetzekoa bada. Eta hori da proposatzen duguna. Bai, interbentzioak. Bai, Igor. Bai, barkatu, uste dut Igorren seinalea joan zaigula. Pixka bat itxoingo dugu, seinalea berreskuratu arte. Bai, entzuten da? Bai. Vale, ez dakit zer gertatu den, sartuta atera egin naiz. Bueno, alde batetik, hori, tasen ordenantzen 3. puntu honetan azalpen orokor hori ematea eskertzen da interesgarria da, nik uste dut guztioi ulertzen errestuko digula zertaz ari geren. Eta, bueno, bai aipatu neurri batean IBIaren gaineko zergan aipatzen zen hirukidek egindako edo familia ugarien hobari horietan aurreko urtean onartu genitula hobari nagusiak eta urtean soilik errentarik altuenentzat dutenentzako 110% hobaria dela egin den onarpena, eta bestalde batetik, bada hau trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergaren kuotak finkatzerako garaian proposatzen den hobaria, gu aldekoak garela. Aldekoak gara ez gaurtik, baizik azkeneko 3-4 urteetan hirukideek Hondarribiko udalari egindako proposamenak mahai gainean jartzen aritu gara. Aurreko urtean, adibidez, ekarri zen hobarien inguruko proposamena ados geundela aipatu genuen, duela 2 urte proposatzen genuen, baina gogoratu nahi dugu, hirukidek egindako proposamenak izan direla, bai IBIaren zergaren
inguruan, bai trakzio mekanikoko ibilgailuen zergaren inguruan, eraikuntza instalazio eta obren zergaren inguruan, eta prezio publikoen zergak arautzen dituen ordenantza fiskalen inguruan. Guk uste dugu urtetik urtera nolabaiteko pixarka hobari hauek mahai gainean jartzea baino, hartu beharko genukela hirukideek egindako proposamena bere osotasunean eta ekarri beharko genukela udalbatzara zerga guzti hauen gainean hobariak planteatzeko aukera. Izan ere, aurten aurkezte zaigu trakzio mekanikoen gainekoak, baina badaude oraindik beste bi tasa edo zergak hobariak proposatu daitezkenak. Ados gaude, alde bozkatuko dugu, baina jaso dezagun bere osotasunean hirukidek egin zuen proposamena bere garaian eta bozka ditzagun guztiak batera, albada aurten ezinezkoa baldin bada, albada datorren urterako beste guztiak batera proposatzea eskertuko genuke. Aurreko urtean mahai gainean jarri genuen ogasuneko batzordean, jarri genituen berriro falta ziren zerga guztien gaineko hirukideren proposamenak, aztertuko zela aipatu zitzaigun batzorde hartan eta aurtengo ogasun batzordera arte ez du proposamenik izan mahai gainean eta guk berriro errepikatuko dut. Ados gaude, baina proposamen honek mahai gainean darama urte ugari eta erantzun beharko dugu bere osotasunean lehenbailen. Mila esker. Zuri, beste interbentziorik? Ez bada beste interbentziorik, bozketari ekingo diogu eta hain zuzen ere aipatu dugun aldaketa hori, hobari aldaketa hori onartzaren alde, kontra edo abstentzioa. Barkatu Txomin, Laurak eskualtza duela ikusi dut, azalpenik bali madu eskertuko nuke pentsatu gai honen inguruan izango dela eta nik indako interbentzioaren inguruan orduan eskertuko nuke entzutea zer duen esaten. Bai, udal kontu hartzaileak ez naiz konturatu eta barkatu Laura, zuk parte hartu nahi balin baduzu aukera nahi balin baduzu. Eskerrik asko Txomin. Entzuten da, Igor bakarrik adierazi duzu izion, Impuesto, Construcciones, Instalaciones y Obrasen barruan bonifikazio bat jarri nahi zenutela familia ugarientzat. Eta hobari hauek foru aldundiak onartutako arauan agertzen dira. Eta arau horretan ez dira bonifikaziorik edo ikusten familia ugarientzat. Orduan udalak ezin du hori onartu foru arauan ez baldin badago. Hori bakarrik. Eskarrik asko argibidengatik eta beraz aipatzen genuen bezala, trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamenaren alde, kontra edo abstentzioa bozkatzeari ekingo diogu. Udal idazkariari emango diot hitza. Bozketari egingo diogu. Txomin Sagarzazu. Bai, alde. Juan Mari Altuna. Alde. María Serrano. María Serrano. Gotzone Larrarte. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Alde. Edurne Etxeburu. Alde. Arantzazu Rojo. Alde. Silvia Mazabel. Bai. Igor Enparan abstentzioa esan du, ez? Lehen. Bai, aldekoa esan dugu garela. Vale, ja. Aurreko puntuan bai, baina honetan aldeko. Vale. Lupe Keiruga. Alde. Estitxurtiz Berea. Alde. Aitzol Arroyo. Aitzol. Alde.
Josu Álvarez. Noemí Odriozola. A favor. Xavier Isasi. Alde. Xavier Bengochea. Alde. Aho batez, orduan. Txomin. Txomin. Bai, barkatu, eskerrik asko. Bai, hau batez onartu dugu beraz aldaketa fiskala, ordenantza fiskalean ibilgailuen hobari hori eta familia ugarientzat. 7. puntu hartuko dugu, eta da bat 2020, kredituen judizioz kanpoko aitorpena onartzeko proposamena, edo halako ezagutza aitorpen extrajudiziala esaten duguna. Eta nik uste dut argibide batzuk bai behar ditula, eta eskatuko diot Juan Mari Altunari argibide horiek ematean mesedez. Bai, eskerrik asko Txomin. Kreditu hauen aitorpena, espediente laburra da, hiru orri ditu, berez, esate baterako, eta alde batetikan egiten da kontu hartzaileen txostena ikusita saiatu azaltzen da dugu aplikagarria den legeria, eta zenbait aurrekari, eta kasu honetan aurrekaria dire. Hau da, beste urtetan egindako zenbait lanangatik, kasu honetan 23 faktura dire, bere kopurua 11.000 guztira 554 kakotxa 11 euroko dira 23 faktura hoiena, eta haue dire, bai 2017-tik 2009 bitarte, ekitalditako aitortu beharreko fakturak. Hau da, ekitaldia bukatu ondoren, edo arrazoi batengatik edo bestengatik faktura horiek ez dira udaletxera etorri, eta etortzen direnean, egin behar ditugu bai edo bai zenbatu, eta kasu hontan, legiak esaten duen bezala, beste urtetako faktura direnez, normalian abenduan 31 urtea bukatzen dugunean, epe badago otsaila edo arte urteko ekitaldiko likidazio egin bitarte, fakturak onartzen dire, eta kasu hontan haue dire, bere garaien ez diren etorri fakturak, eta ditugu esan bezala 23 faktura, lehenengoa kopuru gutxingoa dakana, hau da, 29 eurokoa da, eta gehiengoa da 1.783, Sociedad General de Autores, Unidos Servicios Integrales, Garbiketa, Ilunion Pilsa zenbait faktura, Impor Caravan, Galp Energia, Elkar Argitaletxeak, Repsol Compañía de Gas y Electricidad, Restaurante Antzina, Burguete Rubio, Fontanería Larra, Tecnicronos Relojes Industriales, Euskaraz Kooperativa Elkartea, Hotel Jauregi, Gurea Kostalaritza, Juan Alkain, Paulo Azkue, eta Unidad Editoriala. 23 faktura hauek 11.594 kakotx 11ko kopurua dute, eta bai edo bai, batzordetik pasa ondoren kontu hartzailean txostena kontutan ikusi da, eta teknikari guziak baiezko eman diotela faktura horiek bere garaian egindako lanak burutu zirelako, bai edo bai, udal batzara ekartzen ditugu baiezkoa ordaintzeko proposatzen ditugularik. Bai, interbentziorik. Bueno, hau egoera anomalo baten seinale da. Ez dire faktura asko eta ez da kopuru handia, baina adierazgarria da 2017-tik fakturak jasotzen egotea 2020 urtean gauden honetan, aurreko urteetan ere ekarri izan dira eta Abotsan Itzudal taldeak jarrera hau bera izan du, ezinezkoa dela onartzea 2017ko faktura bat 2020 urtearen amaieran ordaintzen aritzea. Ez dakit nork bidali duen faktura 2017koa orain, baina hau egoera ez normal baten seinale da. Bestalde batetik, bai aipatu behar dugu, gure udala
ze jarrera daukan hainbat erakundek beraien diru laguntzak zuritzerako garaian dituzten arazoekin aurreko ekitaldietako fakturak edo gastuak aurkezten dituztenean eta ze zailtasun esartzen dizkiegun udal bezala gastu horiek nolabait justifikatzerako garaian, eta guri etzaigu bidezkoa iruditzen orain onarpenera ematea modu berezitu honetan beste ekitaldietakoak diren fakturak. Izan ere, gogoratu beharra daukagu, 2019ko ekitaldea, etzela 2019aren abenduaren 31an itxi Hondarribiko udalean. Zbanago oker, ekainaren 30 arte badaukate epea fakturak aurkezteko. Barkatu, Laura, ze datara arte? Arau forala, instrukzion de kontabilidad esaten duena da, 2019ko fakturak aurkeztu daitekela urtarri arte, ez ekain arte. Da urtarri arte. Hau da, para imputar el gasto al ejercicio 2019 tienen que presentar las facturas en el 2020, en enero. Si las presentan más tarde, se pueden reconocer siempre que se haya trasladado crédito a través de la incorporación de remanentes de crédito, siempre que se hubiera comprometido el gasto en el ejercicio 19. Ez dakit ulertzen dena da ez. Ulertzen da, baina kasu hauetan justu da, egoera guzti horiek bete ez dituzten egoerak. Hau da, konprometitu gabeko gastuak dira hauek, eta zarrak dira. Horregatik esatu dut egoera anomalo baten aurrean gaudela, eta fakturak atzetik datozen eta bere garaian aurkeztu ez ziren faktura batzuk dira. Horregatik, urtez urte aurkezten zaigu horrelako egoera bat, eta guk behintzat ez dugu alde bozkatuko kontra agertuko gara. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Beste interbentziorik ez baldin bada, aipatu dugun bezala, lege jasotzen duena kaso eginez, kredituen judizioz kanpoko aitorpena onartzeko proposamena jarriko dugu bozketan. Eta beraz, udal idazkariari emango diot hitza berriz ere. Txomin Sagarzazu. Bai. Juan Mari Altuna. Bai. María Serrano. Bai, alde. Gotzone Larrarte. Bai. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Alde. Edurne Etxeburu. Bai. Arantxa Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Alde. Igor Emparan. Ni kontra. Lupe Queiruga. Kontra. Estitxu Zibrea. Kontra. Aitzol Arroyo. Kontra. Josu Álvarez. Noemí Odriozola. A favor. Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoetxea. Abstentzioa. Beraz. Lau, sei, bederatzi alde, 11 alde, 4 kontra eta 2 abstentzio. Hori da, hortaz, gehiengoz onartua. Udala batzordea dugu 8. gaia proposatzen duena, eta udala batzordetik datorkigun proposamena da 2020ko ekitaldirako, hau da, 2020 hasieratikan dagoen ekitaldirako soldata igoera onartzeko proposamena, eta alde horretatik argibideak eskatuko dizkiot berriz ere Juan Mari Altunari.
Bai, eskerrik asko Txomin. Kontutan izan 2020ko soldata igoerari buruz, batzordean jorratutako alde batetikan langileen batzordeak aurkeztutako idatziaren berri eman genuen batzordean. Idatzi honetan lansarien igoera 2020ko igoera egokitzea bestetik urtarrilak 21ko 2/2020 errege dekreto lege sektore publikoen eremuko lansarien arloan finkatzen dugu eta alde batetikan hor dugu bai administrazio orokorreko udal langileak, teknikariak egindako txostena eta batzordeak egindako diktamena udalbatzari. Eta orduan proposatzen dena, ikusten dena legez esarrita dagona onartzea proposatzen dugu. Hau da, udalaren zerbitzupeko langilearen lansariak eguneko 2 igotzea 2019ko abenduaren 30ean indarrean zeudenekiko soldatarekin eta urtarrilean 21ko 2/2020 errege dekretuaren 3.2 artikuluan jasotakoaren arabera. Kasu honetan, argi gelditzen da, proposatzen duguna, dela langileguen soldatan igoera eguneko 2. Eta kasu honetan batzordean aipatu bezala, egiten duguna da batzordean onartu zen bezala, soldata horiek igotzea proposatzen dugu eta alde batera utzita arduraldi osoa edo partziala duten udalkideak igoera hori ez gauzatzea. Laburtuta, langileguari legez zor dioguna igoera proposatzen da udalbatzatik pasa behar dugulako eta ikusita gauden egoeran ere bai, soldata dugun politikariok dagun bezala gelditzea soldata igoerari gabe. Hori da gure proposamena. Interbentziorik? Barkatu, ez dago interbentziorik? Beraz, ondo iduritzen baldin bazaizue eta udal idazkariari ondo iduritzen baldin bazaio, bozketari ekingo diogu mio kontuan hartuta batzordean aho batez onartu zela, ondo iduritzen baldin bazaizue, adostasuna dugunez, aho batez denak alde gaudela esango dugu, eta ez dugu banan-bana egingo. Udal idazkariak baimena baten baldin badigu behintzat, horrela egingo dugu. Bai. Conforme. Beraz, aho batez onartu dugu 2020 urte hasieratik legeak agintzen zuena betetzea. Eta kasu honetan, udalkidei dagokionez, ez hori aplikatzea. Listo. 9. gaia dugu urrengoa, eta udalerri batzordetik dator, urrengo gaiak bezala. Eta udalerri batzordetik, lehenengo, 9. hau da, Madalenako kuboaren xehetasun azterketaren behin betiko onespen proposamena. Eta orduan eskatuko diot, Maria Serranori argibideak ematea honen inguruan. Bueno, udalerrian azaldu zen bezala, Madalenako kuboaren inguruan dauden bi aldeko txosten hauek batera bozkatu genituen, gaur udalbatzan banan-bana ekarri ditugu. Xehetasun azterketaren helburua da, Hondarribiko hiri antolamenduaren plan orokorreko Madalenako kuboa esparruko eremuan eraiki behar den volumena antolatzea. Xehetasun azterketa aurkeztu baino lehen, 2009 urtean ingurumen txosten estrategikoa jaso zen, eta txostenen ondorioztatzen zen, xehetasun azterketak ez duela eragin adierazgarririk ingurumenean eta aurrera joateko aukera.
Indusketa 2020 urtean egin zen, maiatzan egin zen, eta bertan ezen arrastorik aurkitu. Parte hartzearen programa aurkeztu zen ere. Hiritartze jarduketa programa hasieran ekainean onartu zen, eta jendaurrean jarri zen 20 leheneguneko epean, epea bukatu eta ez da alegaziorik aurkeztu. Udal arkitektoak aldeko txostena eman dio, xehetasun azterketari behin betiko onespena emateko, eta gaurkoan udalbatzaren onespena jaso ezan, ekarri dugu. Bai, beste interbentziorik? Bai, Igor? Barkatu, Igor, nik behintzat ez dizut entzuten, Ez dakit, bestek ere ez? Ez da entzuten ez. Pixka bat itxoingo dugu, lehen itxoin dugun bezala. Bai, barkatu, entzuten da? Barkatu. Bueno, aipatzen nuen bezala, gaur bozkatzera ekarki zaigun xehetasun azterketa hau, azterketa bera edo dokumentua bera ez dugu ikusi ahal izan, eta ez daukagu, nik behintzat ez daukat horren dokumentazioa eskura, guk behintzat ez daukagu. Bai, adierazi nahi nuke, APOA, hau da, hirigintza proiektu hau erregulatzen duen dokumentua, anulatuta izan dela Euskal Auzitegi Gorenaren aldetik, eta ez behin, 3 bider izan dela anulatuta hirigintza plan hori. Errekurtsoak errekurtso, elegiteak elegite, anulatuta dagoen hirigintza arautegiaren gain egiten ari geren proposamen bada, onespen proposamen bada. Gure ustez hori guztiz irregularra da, eta hala eta guztiz ere aipatu beharra daukagu, dokumentua ez izatea bera ere guztiz irregularra dela ulertzen dugula. Madalenako kuboaren eremu hau anulatuta dagoen hirigintza planean 5-13 bat atalean sartuta zegoen, Aldezarrari zegokion atalean sartuta zegoen. Eta atal horretan baita ere adierazten zen eremu hori, Aldezarraren eremua plan berezi baten bitartez garatu behartzela. Plan bereziaren hastapeneko urratsak egin zituen Hondarribiko udalak, baina bertan bera utzi zuen. Ez dakit zertan den plan hori, eta bertan bera geratu zen. Orduan, beharrezkoa zen arau horren gainetik, edo arau horren barruan egon beharko lukeen Madalenako kuboaren proiektua mahai gainean jartzen gaitu orain Hondarribiko udal gobernu taldeak. Ez dugu ezer ulertzen. Ez dugu, hirigintza alorrean gertatzen ari dena Hondarribian, ez dugu ezer ulertzen. Ez ditugu dokumentuak, gainera falta dire gauza asko, eta argi dagona da, eraikuntza enpresa eta promotoraren baitan ari dela lanean gobernu talde hau. Ez dakigu zergaitik, ez dugu ulertzen, izan ere, argi daukagu hau ez dela herritarren hobe beharrez egiten den proiektu bat. Zergaitik esaten dut ez dela herritarren hobe beharrez egiten den proiektu bat? Hasteko eremu honetan, babes ofizialerako etxebizitzak aurreikusi beharko lirateke bezala, gobernu taldeak erabaki du beharrezkoak ziren etxebizitza
babes ofizialeko etxe bizitza horiek promotorak edo eraikuntza enpresak eros ditzakela, diru truke eros ditzakela. Eta egin promozio pribatuko etxe bizitzak inolaz ere babes ofizialeko etxe bizitzak lehen etxi gabe. Ez enpresa pribatu horrek noski eraikuntza enpresak horrek edo horiek barkatu, baina baita ere Hondarribiko udal gobernuak lehenesten du promozio pribatuko etxe bizitzak jabetza publikoko etxe bizitzen gainetik. Eta hori guztia kontutan hartuta gu ez dugu inolaz ere bat egiten Hondarribiko udaleko parte geren aldetik Hondarribiko udalak hartzen ari den dinamika honekin. Arriskutsua dela uste dugu, izan ere egoera juridikoa, ezjakintasun juridikoa daukagun unean daukagula, inolako helegiterik egongo balitz, uste dut udalarentzat kaltegarriak izango diren urratsak ematen ari garela. Eta hori da esateko gogoa daukadana puntu honi dagokionez. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Bai. Bai, Josu. Bai. Bueno, gure postura izango da abstentzioa kasu honetan. Nik, ez du jasoko plan orokorraren arabera, baitzian nik uste dut hori jakina dagoela, eta nik uste dut gobierna badakira konsekuentziak nondik etorriko litzateken plan orokorraren inguruan, hori beste asuntua da. Nik honi buruz, azken finean hemen problema dago. Nik uste dut bere garaian parte zaharreko plan parciala, es decir, que el plan parcial de la parte vieja todavía no se nos ha remitido ni no sabemos por dónde va a ir. Y sin embargo, de alguna forma vamos a hacer una reestructuración de todo lo que es la parte del Cubo de la Magdalena. En el Cubo de la Magdalena, en principio, estaba contemplado que la parte que era la terraza y la sociedad, pues de alguna forma, sobre todo no la terraza, sino que es la sociedad Olagarro, y junto con el garaje y el piso de arriba, pues entraran un poco en este tema del Cubo de la Magdalena. Cuando, en la última reunión nos dijeron que no, que ese plan no entraba, sino que entraba en la parte correspondiente al Cubo de San Nicolás. Me parece que es así, ¿no? Entonces, yo la verdad es que el primer sorprendido he sido yo, en el sentido que yo pensaba, no, se nos dijo que no, que lo que pasa es que la parte de la terraza correspondería a este plan y luego estaría la otra parte de Chola. Eso es lo que se ha planteado. Y luego lo que se nos dijo es que de alguna forma se iba a monetarizar la parte del ascensor, que yo entiendo que el ascensor es un elemento muy importante, sobre todo para el tránsito de esa zona. Yo siempre he sido partidario de no sujetar los intereses que pueda haber desde el punto de vista urbanístico a una empresa determinada, hacer no sé qué, a los intereses de los ciudadanos, que yo creo que si en todo caso, no sé en qué tiempo haya que hacer las casas, pero mientras tanto, si se monetariza, que el ayuntamiento o quien fuera haga el ascensor y luego en todo caso, si las casas y todo el procedimiento lo hagan, pero de alguna forma no sujetar los intereses generales de Hondarribia a los intereses que de alguna forma pueda haber de particulares con toda su legitimidad. Yo ahí no voy a entrar. Y luego también, porque, manifesté también en la reunión de que sabemos que una empresa determinada tiene el 79, yo creo que del 70 o 60% de todo lo que es la urbanización, y que hay una parte, en este caso, la parte de Chola, que es el que corresponde al tema de Chola, pues que todavía no tiene el acuerdo correspondiente. Bueno, yo ya sé que eso al final es un tema entre particulares, pero bueno, simplemente yo quería constatar que no hay un acuerdo global de todo lo que es la base, sino que hay una parte mayoritaria, efectivamente sí está por unos intereses determinados, pero hay otra parte, minoritaria en este caso, que de alguna forma está, según lo que me estaban comentando, están siendo pues, poco menos que un poco atropellados sus intereses. Bueno, pues una persona que tiene un negocio determinado que se va a encontrar con que, al fin y al cabo, en la recalificación pues se puede encontrar con que la oferta pues no sea la que corresponde. Bueno, ya sé que eso es un tema que lo tienen que hacer entre los particulares, porque la pregunta que hice me dijo, me dijo, lo dijo en la reunión, no es un tema cerrado, es un tema que en este momento hay que ir a un problema de reparcelación
y aparte de la reparcelación, luego hay una especie de concurso de consenso en cuanto al tema. Yo simplemente constatar esta situación, pero sobre todo hay una cosa, y es que, bueno, estamos haciendo un recorrido que todavía no tenemos el plan de la parte vieja de las murallas, y yo no sé si luego no es un elemento contradictorio. En fin, es una cosa que yo sí pediría que por parte de urbanismo y por parte del ayuntamiento se nos facilite todo el programa, el planteamiento que es ahí sobre las murallas, y bueno, y que de alguna forma pues lo podamos analizar. Pero en cualquier caso, bueno, simplemente constatar esta situación que hay. Nosotros en este caso iremos a la abstención. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Ez. Ez. Erreplikarik? Bai. Hau txanitzek esandakoari, niri gustatu litzaidak esatea, behin eta berriz gauza berdina errepikatzeak ez du esan nahi hori egia dela. Behin eta berriz esan dezakegu plan orokorra bertan bera gelditu dela, baina horrek ez du esan nahi hori horrela dela. Guk gure aldetik esan dezakeguna da plan orokorra indarrean dago. Eta beste elkartek eta enpresak eskubidea daukaten bezala, Hondarribiko udalak ere eskubidea dauka helegiteak aurkezteko, eta gure intentzio bakarra da udalerriari lehenbailen instrumento sendo bat eskaintzea. Eta hori lortzeko bi modu dauzkagu. Bat helegiteak aurkezten eta bestea plan berria martxan jartzen. Eta bi bideak jorratu ditugu, biak batera, nahiz eta lan gehiago izan, uste dugu lehenago iritsiko dela egonkortasuna, eta horretan jarraituko dugu. Aurreko batzordean, udal arkitektak informazio guztia eskaini zigun, egia da dokumentazioa batzordean bertan azaldu egin genuela, azaldu egin zuela berak, detaile guztiekin, eta hirigintza departamentuan beti edozein zinegotzik informazioa edo espediente bat ikusteko eskaera egiten duenean, han bertan behin eta berriz uste dut egon zeratela eta informazio hori eskaini egiten dela. Batzordean ere bai, aipatu genuen Aldezarreko plan bereziak, ez dela guk nahi genuen martxan joan, polikiago, baina azkeneko hilabetetan aurrera joan egin da, eta naiz eta Arresietako plan zuzentzaileak beste ritmo bat hartu zuen hasieratik, pixka bat gelditu egin da, eta hurrengo hilabetetan batzordean agindu genuen bezala urte bukaera baino lehen aurkezteko asmoa daukagu. Eta Josuri, pixka bat gai guztiak nahasi egin direla, se ha mezclado un poco todo, Josu, el plan especial de Aldezarra, el plan director de las murallas, una serie de promociones privadas, otras relacionadas con el cubo de la Madalena y la intervención del ayuntamiento en cada caso. Como ya se explicó, el tema del ascensor también, por supuesto que es una prioridad el acceso a la parte vieja desde la Marina para nosotros también, pero en ese caso, cuando se hizo esa intervención y se vio que podía haber restos de muralla y que la obra que iba a hacer la promotora no iba a ser quizá lo más interesante para poder sacar a relucir todo lo que es la muralla, pues se llegó al acuerdo de que se iba a hacer de otra manera, que iba a ser el ayuntamiento quien hiciera la organización de todo eso, pudiendo realizar el ascensor y poder sacar a relucir la muralla. Todo esto ya lo comentamos en la última comisión y ahí también nuestro compromiso de que antes de que termine el año poder presentar el plan especial de Aldezarra, en el que también queremos integrar parte de los proyectos o propuestas que tiene ese plan director de las murallas, que es verdad que ha ido más adelantado en el tiempo. Beste erantzunik eman nahi da, Igor? Bueno, hemen aipatu da, guk esaten dugula plan orokorra anulatua izan dela, guk esaten dugu epaiak esaten dutena. Epaiak daude, 3 epai daude. Lehen aipatu dut, epaiak zirela, eta epaiak esan dute anulatzen dutela.
Helegita aurkezteko epea badagola, bai, nik ez dut ezetz esan. Baina 3 epai daude esate dutenak anulatu egiten dutela Hondarribiko hirigintza plan orokorra. Bestalde batetik, aipatzen zaigu, udalerri batzordean entregatu behartzen dokumentazio guztia. Niri benetan esan nahi dut, baina xehetasun azterketa bat horri bateko entregatzearekin iruditzen zait hori ez dela xehetasun azterketa bat. Hori da, horri bat plano batekin entregatu zena udalerri batzorde horretan, gainera batzordera juterako uste dut beti eskatu izan dugu aurrez dokumentazioa helarazteko, eta horri bat entregatzea ez da dokumentazio guztia entregatzea. Xehetasun azterketa bat bozkatzerakoa zenean, xehetasun azterketa horren hausnarketa egin behar dugu, dokumentazio irakurri behar dugu, ulertu behar dugu, eta gero bozkatu beharra dago. Herri bezala uste dut ezinbestekoa dugula horrelako dokumentazio bat bozkatzera gatozenean udalbatza batean, dokumentazio guztia gure esku egotea eta jakinaren gain bozkatzea. Izan ere, bestela gertatzen zaiguna da, hemen entregatzen da folio batean plano bat, eta horren gainean bozka bat ekartzen da udalbatzara bertara ere zinogotzo guztioi dokumentazio hori ere helarazi gabe. Beraz, guk uste dugu eta berresten gara, ez dela hau bidea, hirigintza ikuspegi batetik ez dela ongi jokatzen ari Hondarribiko udala, esango dut ez, gobernu taldea soilik, Hondarribiko udala, zeren guztiok gara udala eta hau bozkatzera ekartzen dugunean ez dugu egoki jokatzen, zeren ez daukagu dokumentazio hori eta zinegotzeok ez dugu irakurtzerik izan xehetasun azterketa hori. Beste erantzunik? Alkatearen baimenaz erakutsi nahiko nuken, ez dituzten, ez dakite utziko diazuen pantailan erakustea dokumentua, da, webunea ikusteko alde zarreko, zera, ez dakit, zaiatzen naiz, baina esaten didate, ez didatela, sistemak ez didatela usten dokumentuak erakustea. Ez dakit posible den. Xabier, erabaki hori hartu dugu hain zuzen gaurko bileran denon parte hartze hau urtatzeko eta alik eta esan egingo dut, ez besterik. Esan egingo dut, ze dokumentua da, webunean agertzen den aldezarreko planaren egoera jakiteko zertan den. Eta bakarrik esateko hemen gure posizioa izango dela abstentzia. Besterik ez, eskerrik asko. Barkatu, Beste... Bai, nik segurazki izango daiz ni espezialista bat gauza nazten, seguru, Maria. Baina, nik hemen nahi dut azpimarratu nahi dut hiru gauz bat. Plan generalaren ondorenak eta gaurko egoera, se dice, le corresponde gestionarlo al actual equipo de gobierno. Eso lo tengo claro, Tanto las sentencias que se han ocurrido, la gestión corresponde en este momento al equipo de gobierno. Punto 1. Segundo, he comentado que en esa reparcelación de toda la parte de Cuba de la Magdalena, en un principio se dijo una cosa y ahora hay una parte que no entra. Y que algunos intereses, me refiero de particulares, no están contemplados o recogidos en esa especie de promoción que existe. 2. Y tercero, me alegro que de alguna forma el tema del ascensor se haga desde la posición del ayuntamiento, porque en un principio la idea era que el propio empresario, de alguna forma constructor, hiciera el ascensor. Cuando de alguna forma yo creo que es esa inercia de que sean las empresas los que hagan las cosas del ayuntamiento no tiene lógica. Y bueno, me alegro de que se cambie de modificación y que al final se monetarice el dinero que se queda al ayuntamiento y que lo hagamos nosotros. Yo en eso, es decir, simplemente he querido detallar esas 3 cuestiones y dando a cada uno lo que le corresponde y punto. Y no entro en mezclar cosas. Es pum, pum, pum. Ya está. Nada más. Bueno, gaia nik uste dut alde batetik eta bestetik eta
aztertu dela eta interbentzio hauen ondoren Madalenako kubaren xetasuna azterketaren behin betiko onespen proposamena bozkatuko dugu eta bozkatzeko horixe udal idazkariari emango diot hitza galdetu dezan alde, kontra eta abstentzioa izango dugun. Vale, listo. Orain entzuten dia zuen mesedez? Bai. Orain Vale. Ez que ez nago nire ordenagailuarekin, arazoak ditut. Junintzait konexioan erian. Bosketara guaz. A ber, Txomin Zagartzazu. Bai. Juan Mari Altuna. Bai. Maria Serrano. Bai, alde. Gotzone Larrarte. Alde. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Gonzalo. Alde, barkatu. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Igor Enparan. Ahotsan hitz udal taldeko kideok ez dugu parte hartuko bozketa honetan. Bueno, horretan, aspalditikan finkatu dugun bezala, berez presentzia baldin bada, izan beharko luke, bai ez edo abstentzioa. Noski, egoera honetan, ez dizugu eskatuko alde egitea aretotik dugun egoerarekin. Nik uste dut, zentzu horretan hori ere jaso beharko genukela. Arrazoia, lehen aipatutako arrazoia dokumentazioak ez daukagu eta gero pentsatzen dugu, ez dugu parte hartuko bozketa honetan eta banan galdetzea baina uste dut nik adieraztea taldeko kideok ez dugula parte hartuko. Alde egitea ere nik uste dut ez dela oso zentzuzkoa, baina adierazi bai nahi dugu, adierazi hori talde bezala ez dugula parte hartuko bozketa honetan. Marisa, ez dizugu entzuten? Orain, eske... Josu Álvarez. Ez diot entzuten. Josu, mikrofona favor. Abstentzioa. Ez que txalde, este es un desastre, joder. Orain itzali favorez. Noemí Adriazola. Abstención. Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoetxea. Abstentzioa. Orduan. 4, 6, 8. Bederatzi alde, 4 abstentzio eta beste 4 ez dute parte hartu. Eskerrik asko, gehiengoz onartua. 10. puntuak aurrekoarekin zerikusia du eta berez izango litzateke Madalenako kubaren HJP edo PAU esaten den hori, hau da, hirigintza jarduketa plana, behin betiko, edo programa, hobeto esan, behin betiko onesteko proposatzea. Lotuta dago, badu logika bat, eta Mariari eskatuko diot, mesedez argitzea. Bai, udalerri batzordean aztertu genuen gaia ere bai, eta eremu berdinaren inguruan izan da.
Plan orokorrak jarduketa integratuaren eremua zehazten du, finka pribatuen 3 multzo tenek osatzen dute, 2 Javier Ugarte kalean daude, 2 aldeetan eta 3. Amurrua kalean. Aurkeztutako programak proposatzen du eustea plan orokorrean ezarritako exekuzio unitatearen zehaztapenari, eta aurreikusitako jarduketa programa aldatzea exekuzio pribatuok araubideko batera. Kontzertazioa, lehen Josuk ere bai aipatu duen bezala. Exekuzio programaren arabera, kontzertazio batzordea eratu beharko duten, kontzertazio hitzarmena formulatu, birpartzelazio proiektua aurkeztu eta urbanizatze lanak egitea epe konkretu batean. Honek ere bai udal arkitektuaren aldeko txostena jaso du eta gaurko udalbatzan onartzeko ekarri dugu proposamena. Bai, barkatu momento bat, ez dakit itzulpenarekin arazoren bat, ¿hay algún problema con la traducción? Perdón, Noemí, no sé si hay algún problema con la traducción. Sí, nada, está funcionando muy bien, pero por eso a veces me veis con el teléfono que me lo acerco y así, pero desde hace 5 minutos no las escucho, por eso. Vale, pues le pediré a María que repita, por favor, en castellano su exposición. Ya está, ya lo han solucionado, perdona, Chomin, ya que te corte, pero ya lo han solucionado, gracias. Vale. De acuerdo. Orduan beste interbentzioetarako tarte irekiko dugu, interbentziorik egin nahi da. Bai, Igor. Bueno, lehenik eta behin hemen aurkitzen gara urbanizatzeko jarduketa programa bat bozkatzeko proposamena ekartze zaigu mahai gainera eta urbanizatzeko jarduketa programa ez daukagu. Marisa, bozkatu daiteke zerbait programa ez daukagunean? Baina nola ez, ni hori benetan esaten dizut. Hirigintza batzordea izaterakoan pasaiz gaizue dokumentazioa, ez da? Daukagu urbanizatzeko jarduketa programa. Eta gainera hirigintza batzordeko dokumentazioan ere ez dago urbanizatzeko jarduketa programa. Ez dago. Eta horregatik galdetzen dut bozkatu daiteken. Zeren lengua ez bozkatzea bazirudien zela pixkatarraro, baina bozkatu daiteke zerbait dokumentazioa eduki gabe edo ezin da. Niri iruditzen zait bere garaian dokumentazioa egon behartzun dena ikusteko moduan. Eta hirigintzatik bideratzen da dokumentazioa, teknikoa dena. Guri pasatzen zaigu diktamena, kontuan hartuta, beste gainontzekoak daukazuela ja dokumentu teknikoa. Ikusteko moduan. Barkatu, nik udalerri batzordean gertatutakoaren berri eman nahiko nuke, eta horrela ez dela gertatu horrelako tentsioa orain. Batzordean, gai hauek hitz egin baino lehen Abotxanitzeko ordezkariak argi esan zuen plan orokorrarekin zerikusia zuten lizentzia guztiekin ez dutela Abotxanitzeko kideek parte hartuko. Abotxanitzeko kideek ez dute informazioa eskatu honen inguruan eta batzordean eskaini ziren detaileen arabera ez zen deus ere esan. Osea, han finkatu zen postura izan zen ez zutela plan orokorrak beraien ustez, baimentzen ez dituen lizentzia hauei buruz, lizentzia hauen bozketetan parte hartuko. Eta etzen inolako galderarik egin, eta etzen ezer esan honen inguruan. Beraz, orain udalerri batzordean gai hauek jorratu eta gero, plenora etortzea horrelako, ez dakite, posizio batekin, ez zaite bidezkoa iruditzen, jakinda denbora egondala informazio hau jasotzeko, arkitektaren txostenak jaso ditugu, batzordean galdetzeko aukera izan dugu eta eztabaidatzeko aukera ere bai, eta ez dut ulertzen benetan orain esatea informazioa
ez dagoela. Jakinda... Maria, barkatu. Maria, Bai. plenora ekartzeko gaiak egon behar dute bere osotasunean. Eta zinegotziak denak dute egon ala ez egon batzorde horretan, informazioa bere eskura eduki behar dute. Bateria agortzen ari da. Txomin, uste dut hitza nik neukala eta nire galdera zuzena zen, nik uste dut inolako tentsiori gabe planteatzen dudala, nik galdetzen dudana da, zuzena den edo ez den zuzena, dokumentazioa izan gabe, eskura izan gabe, bozketara ekartzea horrelako, nik uste dut gauza garrantzitsu eta sari garela, iruditzen zait, eta inolako tentsiori gabe, baino, uste dut, guk informazio eskatu baino batzordekideei eta udalbatzako ontako kideoi ere helarazi bestetan nola izan hoi da, helarazi egin behar zaigula dokumentazioa. Eta hemen ari gerena da, Madalenako kuboa izeneko eremuan urbanizatzeko jarduketa programa bat bozkatzen, lehen ari ginen bozkatzen xehetasun azterketa bat, eta nik ez dauka dokumentazioa eta uste dut nire beharra dela adieraztea dokumentazio hori gabe bozkatzen ari gerela zerbait. Eta horregatik galdetzen diot idazkari Andreari, ia badaiteken bozkatzea edo ezin den bozkatu dokumentazio hori gabe udalbatza honetara etortzen garen puntu hauetako bat. Zeren, jarrera politikoa da, eta beste gauza da formalki ia egin daiteken edo ezin den egin horrelako bozketa bat. Eta guk ez dugu bozketan parte hartu, eta ez dugu bozketan parte hartuko puntu honetan ere, hasteko ez daukagulako dokumentazioa. Hori lehenengo urrats bezala. Ondoren dago gure ikuspegi politikoa, baina dokumentaziorik gabe bozkatzen ari gera bai aurreko puntua eta baita ontakoa ere. Nik egoera hau ikusita eten bat egitea eskatuko dut, 5 minutuko etenaldi bat, eta etenaldi horretaz baliatzea bozeramaleok hitz egiteko. Hemen ezin dugu horrelako joan etorrietan ibili, ez zait iruditzen ez bidezkoa denik eta ez egokia. Orduan, ondo iduritzen bali mazaizu 5 minutuko etenaldi bat egingo dugu, eta bozeramaleak hitz egingo dugu. Baina, a ber, etenaldi nola ingo dezute? Osea, gu ateatzea eta zuen geratzezate, nola egiten dezute? Bilatuko dugu modua. Bale, jakitearen. Ateatzeko edo geratzeko. Geratu egin beharko genuke grabazioa. Telefono zitza ingo dugu. Eta gero berriro. Barkatu, Txomin, egingo duguna da, esaten diotainarari, Maria Luisari, orain eten egin beharko genuke grabazioa, eta zuek abisatzen duzuenean berriro martxan jarri. Telefono zitza ingo dugu. Lio ondia bada, es un lío, Lioa, dala, etentzea es un lío. Podemos armar. Barkatu, ez zait iruditzen baldintza egokitan ari garenik. Horregatikan proposatu dut etetea. Naiz ikusten eta gure irudia neria, bai, eta baina beste baino txekoak ez? Arantza mikroa mesedez. Mikroa. Zer.
Eixa, pentsatzen ari haiz? Pentsatzen ere. No sartu txomin. Zuzenean gaude, Isasi. Bai, patzegiat, bai. Baina, ez zego bilerarik, ez dok? Zuen artean, esan nahi dut. Bilera, ze alkatea ez dagoela, txizun, bueno, jendea falta dela, baina ze berririk ez txuk, hau. Bueno. Ez dakit, momentuz ez dakit. Desentzufatu egingo
Bai, ze? Ja? Gonzalo? Gonzalo? No te oye. Arratsaldeon berriz ere. No, es que han vuelto a poner sonido. Gonzalo? Ah, sí, ya está. Esan, Gonzalo? bai. Gonzalo? ¿Me oyes? Sí. Ah. ¿Te han gustado las flores? Arratsaldeon berriz ere. Zuen baimenarekin segitzeko pausak emango ditugu orain. Este leche, no digo. Bai, arratsaldeon berriz ere, ez dakit prest gauden. Markatu berriz galdetzia, denak prest gaude. Bazpadare, Bai. errepasoa egin dezakegu. Bai, udal idazkaria eta administraria prest daude. Eskerrik asko. Bai, zinegotziak. Bai. Gure beste lankideak. Eragozpenen bat. Bai, aurrera, bai. Bai. Bueno, prest balin bagaude, barkatu, etenaldia ez da 5 minutuko izan. Eta sortu den egoeraren ondorioz, Magdalenako kubaren jarduketa programaren behin betiko onespen proposamena erretiratu egingo dugu gaurko udalbatzatik. Ez nator bat erabakia hartzeko arrazoiekin, badakit batzordean jorratu zela, badakit udalbatza honetarako zenbait informazio eskaini zela, badakit erakusketa publikoan egontzela, badakit web orrian egontzela eta holtzan egontzela, eta holean egontzela. Hala ere, zuhurtziaz eta udalidazkariak esan duena entzun eta gero, hori planteatuko nuke. 10. puntu hau, erretiratzea. Udal arkitektuarekin ere hitz egin dugu, prozedurari buruz hizketan aritu gera, emandako azalpenei buruz ere bai, baina hala ere, hurrengo osoko bilkura bat deituko dugu eta jorratuko dugu. Galdera bera egin behar dut 11. buruz. Halako ziurtasuna badugun edo ez dugun norbaite kontsideratzen balin badu ez dugula ziurtasunik, 11. hori hurrengo osoko bilkura horretara eramango dugu. Egoera berdina da, Barkatu? Horrekoaren egoera berdina dela. Berdina da, batzordean berdin jorratu ziren. Bai, nik nire aldez eta zuhurtziaz berriro jokatuz, kenduko nuke. Bale, 10. puntua eta 11. puntuak erretiratu egingo ditugu. Eskerrik asko, eta 12. puntura pasako gera.
Hamabigarren gaia, Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiaren 306/2020 epaiaren kontrako kasazio errekurtsoa jartzeko proposamena. Aurkezten den dokumentazio, udal lege aholkulari jaunaren txostena eta udalerria batzordeko diktamena. Berez, gai honek zerikusia du lehen aipatu den APOarekin, eta APOarekin zerikusi zuzena du, hain zuzen ere, Espainola de Salazón S.A.k aurkeztutako helegiteari, aldeko iritzia eman baitio epaitegiak, hiri antolamenduko plan orokorraren deusestean, hain zuzen ere, bi txostenetan oinarrituta. Berez, hau ez da berria, Eroski, Alkain eta beste batzuek jarri zituzten helegite berbera aurkeztu zuen enpresa honek. Enpresa honek berez Mendeluz Kapatxuloko eremuari buruz aurkeztu zituen bere arrazoiak, inon, era berean plangintza orokor horri buruzko bi gai orokor aipatu zituen. Aurreko sententziak zentzu horretan estimatu baldin baditu bi txosten orokor horiei buruzko eskaria, eta naiz eta hirigintza alderditik aurkeztutako eta eremu horreri begira aurkeztutako gai guztiei ezezko eman baldin badie ere, erabaki hura izan da aurretik. Beraz, kasu honetan, bai aurkeztutako helegitea berdina izan da, egin dena da, sententzia horretan, aurreko sententziaren argudioak literalki kopiatu eta erabaki bera, epai bera. Hortaz, zer da ekartzen duguna, mai edo foro honetara ekartzen duguna da, epai horren kontrako kasazio errekurtsoa jartzeko proposamena. Eta jartzeko proposamena, hain zuzen ere, gure ustez, plan orokorraren alde, bi alorretan lan egin daitekelako. Eta bi alor horiek dira, bat kasazio errekurtsoa aurkeztea, eta bestetik plan orokorraren tramitazio berriari ekitea. Bi bide horietan ari gera, eta hemen osoko bilkurara ekartzen da aurrekoan ekarri zen bezala, kasazio errekurtso hori aurkeztearen aldeko proposamena. Interbentziorik? Bai, bueno, lehen nolabait adierazi dut zein den gure ikuspegia gai honen inguruan, bai gaurko udalbatzan baita aurreko aldean gai bera jorratu genuen inguruan. Hau bigarren epaia da Hondarribiko hirigintza plana bertan bera uzten duna Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiak. Beste bat ere badaukagun mahai gainean, dokumentazioaz ez naiz aritu behar orain ere, zeren gai honen inguruan ere emailez eta eduki dugu barne eztabaida bat dokumentazioari zegokionean, baina ez naiz jardungo ja, ikusi eta entzundakoak entzunda gero. Eta soilik esan, ahotsan hitzek ez dula inondik inora bat egiten errekurtsoen bide honi jorratzeari, izan ere, iruditzen zaigu, baliabide galera bat dela. Bai humanoki eta bai fisikoki baliabideen galera bat izango da Hondarribiko udaletxearentzat. Ezjakintasun juridikoan areagotzen du Hondarribiko udaletik jorratzen diren hirigintza proiektu guztiak. Eta horregatik uste dugu indarrak eta baloreak jarri behar direla hirigintza plan berria jorratzeari eta beste ikuspegi batetik aurreko arau subsidiarioak ziren haietatik babes ofizialeko etxeak egitea falta diren haietan hor indarra jartzea beharrezkoa dela.
Beraz, errekurtsoa jartzeari kontra bozkatuko diogu. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Bai. Bueno, nik ez dut, no voy a insistir en lo que yo creo que ya se ha hablado. Es el segundo recurso que falla. Tenemos un tercero que también ha fallado, en la misma línea, que es la falta de concreción de lo que es el programa de telecomunicaciones. Y yo no sé si en este caso, no conozco si en este también, es la falta del proyecto sobre el tema agro. No sé si entra también en esta cuestión. Bueno, yo creo que el equipo de gobierno, es un poco lo que he insistido antes con el Cubo de la Magdalena. Yo creo que el equipo de gobierno, bueno, tiene toda la legitimidad de gestionar un poco la situación. Tiene todo pero bueno, pero desde nuestro punto de vista, en este caso del nuestro, nos parece bien que, bueno, que iniciemos un procedimiento nuevo del plan general y en esa misma línea, pues hombre, nosotros entendemos que no corresponde el presentar los recursos. Pero vuelvo a decir que, bueno, que es así. Nosotros vamos a votar en contra, como es lógico, como lo hicimos la última vez, pero bueno, yo con eso tengo que decir que al fin y al cabo la gestión de toda esta cuestión le corresponde sobre todo al equipo de gobierno en toda su extensión. Pero yo creo que no es el camino correcto. Yo creo que tendríamos que profundizar mucho más y acelerar cuanto antes el nuevo plan general, porque posiblemente, es decir, la cuestión no sabemos, y yo creo que en noviembre, en diciembre, qué es lo que va a ocurrir, si se van a aceptar o no a trámite. Pero bueno, en todo caso, yo creo que lo que tenemos que hacer es acelerar el nuevo plan general y poner en él las cuestiones que de alguna forma no hemos recogido en este plan general. Y nada más, pero en todo caso nosotros votaremos en contra. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Beraz, barkatu? Uste nuen. Ez. Barkatu, Xavier, bai. Bai, ez dugula interbentziorik egingo. Eskerrik asko. Orduan, bozketari ekingo diogu eta horretarako udal idazkariari eskatuko diot bozketari egitea. Beraz, kasazio errekursoa aurkeztearen alde planteatzen da, eta beraz, kontra edo abstentzioa ere izan dezakegu. Ekin egingo diogu bozketari. Txomin Sagarzazu. Bai, alde. Juan Mari Altuna. Bai, alde. María Serrano. Alde. Gotzone Larrarte. Bai, alde. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Bai, noski, alde. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Alde. Igor Emparan. Kontrako iritzia. Lupe Queiruga. Kontra. Estitx Urtiz Berea. Kontra. Aitzol Arroyo. Kontra. Josu Álvarez. Josu Álvarez. Quita el... Esto es más difícil que, bueno, contra. Noemí Odriozola. En contra. Xavier Isasi. Aurka. Xavier Bengoechea. Kontra. Bederatzi alde eta 8 aurka. Hortaz, gehiengoz onartua.
Herritarrak batzordetik dugu hurrengo gaia eta 13. da, hain zuzen ere, Ama Guadalupeko Ayudu taldeari diru laguntza izenduna handitzeko proposamena. Eta Kalixari eskatuko diot aurkezpena egitea. Eskerrik asko Txomin, arratsaldeon guztioi. Elkarte hau lokalarengatik alokairu bat ordaindu behar duen bakarrenetakoa da. Egun, diru laguntza izenduna onartuta daukagu udalean 20.000 eurokoa, Judo Ama Guadalupekoa elkartearentzat. Diru laguntza hau 10.000 euro gehiagokin handitzea, lokalaren alokairua aurre egiteko proposatzen dugu. Beraz, batzordean aurkeztu zen moduan, diru laguntza izenduna Judo Ama Guadalupekoa elkartearentzat 30.000 eurokoa izatea proposatzen dugu. Bai, interbentziorik? Bai, Igor? Litzaiguke, ez daukagu zalantzarik Hondarribiko Kirol Klubek diru laguntzen beharra badaukatela. Gustatuko litzaiguke dena den azalpen bat. Izan ere, jasotako eurokoa zutela diru laguntza izenduna Ama Guadalupeko Ayudo elkartekoek eta ondoren jetxi egintzela 20.000 eurora. Harritzen zaigu azalpeanean ikusten dugunean alokairu bat dutela, izan ere aurreko urtean ere alokairua ere batzutela iruditzen zait eta aurreko ekitaldietan edo alokairua izango zutela iruditzen zaigu. Baina bai deigarria dena da, bere garaian diru laguntzaren kopurua jetxi izana eta orain berriro igotzea, bidezkoa izan daitekela, baino emandako azalpen hori alokairuarena, ez dakit aurreko urtean ere alokairua izanik, ez dugu oso ongi ulertzen ematen den azalpen hori. Beharrak izango dituzte, ez daukagu zalantzarik, baino gustatuko litzaigukena da bermatzea, diru laguntza izendunak handitzen direnean eta ematen direnean, ondoren ez daitezela justifikazioarekin edo zuriketarekin arazoak gertatu izan ere, badakigu horrelako modu horretarako arazoak sortzen direnean, hau da, zuriketaren arazoak sortzen direnean, horrek askoz ere kalte handiagoa eragiten duela egindako diru laguntza handitzea baino. Beraz, mesedez, eskatuko duguna da, eta alde bozkatuko dugu, baina eskatuko duguna da, argi eta garbi zuriketaren gaia jorratzea diru laguntza eman aurretik. Mila esker. Viento de poniente. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Orduan, bozketarik ingo diogu? No, nosotros queremos hablar también, sí. Perdón. Sí. Nada, no pasa nada. Nosotros vamos a votar también a favor. Sin embargo, porque consideramos que apoyar todas las iniciativas que tengan que ver con el deporte, sobre todo cuando tienen que ver con la juventud y con la infancia, pues tenemos que apoyarlas. Apoyamos el judo también como una de las disciplinas pues, que fomentan mucho los valores y al propio club que tiene organiza todos los años un encuentro de judo en Hondarribia. Y además consideramos que necesita su apoyo teniendo en cuenta que en esta situación y contexto de pandemia, pues todas estas actividades que tienen que ver relacionadas con el deporte y con las extraescolares están sufriendo mucho. Sin embargo, nos parece que habría que dar más explicaciones acerca de por qué el aumento de esta cuantía, en qué situación se encuentra el club, si recibe subvenciones de alguna otra administración como pueda ser de deportes de la Diputación. Y bueno, nos gustaría haber tenido más información, pero por lo anterior dicho, vamos a votar a favor. Bai, besterik ez bada eta gogorarazi, recordando a todos los miembros de esta corporación
que también tenemos los órganos que son las comisiones en las que, además de presentar las propuestas, se debate, se profundiza y hay posibilidades de trabajar de manera conjunta. Quiero decir que en ese sentido, por parte de todos, yo creo que es interesante utilizar ese órgano, profundizando en los temas, porque el Pleno, que siempre todos tenemos derecho a utilizarlo, pero el Pleno, tal y como lo tenemos hoy, por ejemplo, pues con cantidad de temas, pues es difícil que podamos profundizar en cada uno de ellos. Pero si os parece bien, ondo iruditzen baldin bazaizue, bozketari ekingo diogu, eta beraz proposamenaren alde, kontra edo abstentzioak egingo dugu, eta udal idazkariari emango diot hitza. Bozketari ekingo diogu. Txomin Sagarzazu. Bai, alde. Juan Mari Altuna. Bai, alde. María Serrano. Alde. Gotzone Larrarte. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Alde. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Alde. Igor Emparan. Lupe Queiruga. Alde. Estitxu Ortiz Berea. Alde. Aitzol Arroyo. Alde. Josu Álvarez. Alde. Noemí Odriozola. A favor. Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoetxea. Abstentzioa. 15 alde eta 2 abstentzio. Inor gaurka. Eskerrik asko, beraz, gehiengoz onartua. 14. gaia dugu musika eskolako diru laguntzen inguruan eta horre egiten den proposamena, eta horretarako ere hitza emango diot Kalixari azaldu dezan. Bai, eskerrik asko Txomin. Herritarrak batzordetik dakagu gai hau, jorratuta gero, gaur egun musika eskolaren diru laguntza izendunaren kopurua 157.500 eurokoa da. Iazko ikasturtean musika eskolak diru sarrera gutxiago izan zituen, bereziki Jaurlaritzaren ekarpenean eta dekalaje hori 40.000 eurokoa izan zen. Gaur egungo egoera dela eta ezustekoak egon dira musika eskolako ikasleen kopuruan eta diru sarreretan. Beraz, aurrekoa kontuan hartuta, 2020-21 ikasturteko diru laguntza 50.000 eurotan handitzea proposatzen dugu. Beraz, kopuru guztia 2020-21 ikasturteko izango litzateke 207.500 eurokoa. Bai, interbentzioak. Badago interbentziorik? Bai, Igor. Igor hitz egin. Bai, eskerrik asko. Ez dakit entzuten den edo berandu ni retardoa daukadan edo ez dakit zer, baina ez dakit itxura ematen dit retardo batekin. Ondo, bale. Musika eskolaren inguruan, bueno, lanketa luze doa, argi dago arazoak baditugula, arazoei konponbidea bilatzeko saiakeran bagaudela, eta proposatzen dena da, diru laguntza izundunean, berriro bigarren handitze bat egitea 50.000 euro gehiagotan. Ez dugu zalantzarik beharrezkoa izango den diru partida izango dutela proposatzen dena. Ez dugu zalantzarik onerako izango dela. Zalantzak ditugu aldiz, zuriketen inguruan gertatu daitekenaz. Aurretik ere,
eskarmentuak esaten baitigu zuriketarekin arazoak sortu izan direla eta arazo horiek eragiten duten ondoriak oso kaltegarriak direnak. Dudari gabe, musika eskolarekin gertatzen zaiguna da ereduaren aldaketa bat beharra dagoela. Urteak daramatzagu gai horrekin, azken urte terdia oso intentsoki ibili gara lanean udaltalde politiko guztiak, baina horrelako egoerei, hau da, arazo ekonomikoi konponbide bat bilatzeko ezinbestekoa daukagu ereduan aldaketa bat egitea. Espero duguna da, epe laburrean, hau da, datorren ikasturterako udaletik gai izatea musika eskolaren eredu egonkor eta egoki bat topatzean. Guk horretan jarduko dugu eta gaurkoan alde bozkatu. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai, gure aldetik azaltzeko gure guk abstentziora joko dugu. Funtsean musika eskolan oso kezkatuta gaudelako eta iruditzen zaigu behin-behineko konponbide honetan, eso egoera larria irakasleak 2 hilabete kobratu gabe egon ondoren, honi esker konponduko da, baina sakoneko problema ez dela konpontzen. Horrexegatik abstentziora joko dugu, parkatu. Bai, beste interbentziorik. Bai. Bueno, guk honi buruz, galdera bat, Kalixa, eskatzen dena da, 50.000 euro gehiago, ez da, Kalixa? ¿Ez? Bai. Bai, 50.000. A ver, yo respecto al tema yo creo que hay que hacer una reflexión. Yo creo que, a ver, todos sabéis que en este tema yo llevo dando la matraca desde que entré en este ayuntamiento. Desde que estaban los módulos que estaban en la yo creo que en la hora del jubilado y hasta ahora, ¿no? Porque entendía que el modelo que se estaba llevando a cabo en música escolar no estaba siendo en este momento lo que iba a resolver o era necesario para un buen funcionamiento de música escolar y de alguna forma, sobre todo para que los chavales y las chavalas de Hondarribia pudieran tener conocimientos musicales en condiciones y que todo el mundo tuviera acceso, no el que tuviera dinero para pagar una cuota, sino que todo el mundo tuviera acceso. Es verdad que nosotros hemos estado durante una serie de meses, un par de meses o 3, trabajando sobre esta cuestión, en la cual nosotros vimos que había el modelo Lezo, el modelo Durango, el de Saca, Hondarribia, y en este tema aparecieron 4 modelos que se podían, es decir, un modelo era convertir los trabajadores y trabajadoras en funcionarios, el modelo crear un organismo autónomo, otro modelo que era la contratación y el otro el tema de la subvención. Es un poco el que estamos ahora. Hoy vamos a hablar de una partida y ojalá valga y que de alguna forma los trabajadores puedan de alguna forma consolidarse y este proyecto de alguna forma pueda iniciarse con un antes y un después. Es decir, no podemos de alguna forma seguir un proyecto en el cual cada año tenemos una sorpresa. El gobierno vasco está reduciendo la cuantía y por parte del ayuntamiento las cantidades que ponemos, pues hay problemas, sobre todo en esta cuestión, a la hora de que la fiscalidad pueda plantear. Hubo una serie de acuerdos en este documento y yo creo que este documento son 3 puntos, en los cuales uno es la Secretaría Municipal tiene que realizar un informe en el que determinar si debe ser o no un servicio público, que es un poco una de las cuestiones que está en el candelero. Los y las representantes de los grupos políticos asumen la responsabilidad de elaborar la Carta de Servicios Musicales. Se ha contratado la preparación de un pacto de cesión de edificio y, en consecuencia, se da por finalizada la reunión que tuvimos. Entonces, hay una serie de compromisos que tenemos que llenar. Yo creo que este tema no podemos decir. Es decir, yo creo que la hoja de ruta de música escolar no puede estar pivotado en lo que es la actual estructura fiscal que en este momento se está planteando, que es el tema de la subvención. Yo creo que el equipo de gobierno y nosotros todos tenemos que hacer un esfuerzo para que entre todos busquemos un modelo consolidado, un modelo consensuado y un modelo que de alguna forma pueda, además
de potenciar lo que es el trabajo que están realizando las personas que en este momento, incluso con todo lo que es la carta de musical que tienen, también que sectores de Hondarribia que de alguna forma de alguna forma no tienen las facilidades económicas para poder acceder a música escolar, también tuvieran acceso. Yo creo que estas cosas hay que combinarlas. Y yo creo que, de alguna forma es verdad que para abordar eso, lo que no podemos tener es a una serie de gente sin poder cobrar las pagas, habiendo puesto 90.000 euros por su cuenta. Eso es verdad, eso hay que consolidarlo. Pero tenemos que tener en cuenta que eso es, si no lo podemos consolidar con una cantidad de un dinero, pero si no consolidamos un nuevo modelo y si no llegamos a un nuevo modelo mucho más consolidado que desde lo público pueda tener una respuesta, seguramente no hacemos nada. No podemos estar con el planteamiento de la subvención. Tenemos que volver a un modelo mucho más fiscalizado en colaboración con lo que es el ayuntamiento, porque al final es una forma más educativa que es importante sobre todo para el ciudadano. Y yo ahí me quedo. Lo cual vamos a votar a favor. Eskerrik asko, beraz, bozketari ekingo diogu, eta bai, Kalixak? Bai, eskerrik asko Josu. Aurreko 6 hilabetetan lanean ibili gera 4 alderdi politikoak, harremana ona eta ondo lan egiten musika eskolaren inguruan, geroko musika eskolaren inguruan, eta eskatuta dago, eta hemendik ere bai eskatzen dugu, udal gobernuak eskatzen du, behar dugun txostena, 4 aukera horiek aztertzeko, nondik norakoak jakiteko. Teknikoki behar dugu txosten hori, berriro eskatzen dugu, eta jarraituko dugu 4 alderdion artean eta musika eskolako kideekin lanean, erantzun bat bilatzeko eta holako gauzak ez gertatzeko. Eskerrik asko. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, orain bozketari ekingo diogu eta udal idazkariari emango diot hitza. Barkatu, ez naiz entzuten ari, Ekingo diogu bozketari, Txomin Zagarzazu, Bai. Juan Mari Altuna, Bai. María Serrano, Bai, alde. Gotzone Larrarte, Juan Luis Sollanes, Alde. Gonzalo Carrión, Alde. Edurne Etxeburu, Alde. Arantza Zurrojo, Alde. Silvia Mazabel, Bai. Igor Emparan, Aldekoa. Zaizu entzuten. Aldekoa. Vale. Lupe Queiruga, Aldekoa. Estitxu Urtiz Berea, Alde. Aitzol Arroyo, Aitzol, Aldekoa. vale. Josu Álvarez, Noemí Odrozola, A favor. Xavier Isasi, Abstentzioa. Xavier Bengoetxea, Abstentzioa. 15 alde eta 2 abstentzio, inor aurka. Beraz, gehiengoz onartua. Eta orain, bigarren atal nagusira pasako gera, eta bigarren atal nagusi honetan, izango ditugu alde batetik udal taldeek aurkeztutako mozioak, hasierako gai zerrendan onartu ditugunak, eta azkenik gobernu organoen kontrolean, bai alkate dekretuen berri ematea eta erreguta galderak. Neronek esan dut lehen 5 minututan etena egin eta jarraituko genula eta luzatu eginda,
nion bakarrik gogorarazi nahi diot gure buruari, eta horretan gure buruari eskatu behar diot, kontuan hartzeko, etxeratzea agindua badagola gaueko 11:00 aurrera, eta gutako gehienok Hondarbilan bizi baldin bagera ere, baten bat, hemen bileran dauden pertsona bat mino gehiago, nik uste dut, ez direla Hondarbilan bizi, eta denbora ere beharko dutela etxeratzeko. Orduan, mozioi dagokienez, lehen aipatu dugun bezala, ordena pixka bat aldatuko dugu. Hitza emango diot mozioa aurkeztuko duen taldeari, eta gero, haunditik txikira beste interbentziorik egin nahi baldin bada, horrela planteatuko dugu eta bozketarik ingo digu. Beraz, denbora gehiago galdu gabe. 15. puntua, Abotsan Hitz Udal taldeak aurkezturiko mozioa, informazio eskubidea urratzeari buruz, Igor, zuena deitza. Bai, entzuten da? Bai. Vale. Bueno, ni deitza. Egingo, barkatu? Motz-motzean egiteko asmoa erakutsi nahi dugu, alkate jaunak adierazitako denbora ez luzatzearen inguruan. Ez da gai berria 15. puntu honetan Abotsan Hitzek dakarrena, aurreko urtean Urriko udalbatzan jorratu baitzen gai berdina, eta mozioak dio, Hondarribiko udalean informazio eskubideak urratzen dituela udalak. Eta hori argudiatzeko, esaten dugu gure eguneroko jardunean, baditugula gabezi batzuk, eta gabezi horiek oinarrizko informazioaren iturri direla. Mozioan adierazten ditugu zeintzuk diren araudiak non guk eskatzen dugun informazioa jasotzeko eskubide hori jasotzen diren. Ez dut uste herritarrei aspertzea egokia denik lege guztiak aditzera emanez, baina zinegotzi guztiok badaukagu idatzi eta zeintzuk diren lege oinarri horiek. Oroitu nahi dugu aurreko urtean eskatzen genuela espedienteak jasotzeko eskubidea, Hondarribiko udalak izbe bitartez, foru aldundiak duen programa baten bitartez udal espedienteen irizmena izateko eskaera egin zitekeela, eta udal erregistroko sarrera idatzien informazioa eta kopia jasotzeko prozedurak aipatzen genuen ez zuela funtzionatzen. Hori guztiagatik, sarrera erregistroko idatziak eskura izatea eskatzen genuen, espediente eta administrazio agiriak eskura izatea eskatzen genuen, administrazio agirien kopiak lortzea ere eskatzen genuen, eta azkenik legez berdinak ahalbidetzen dituzten informazio guztiak eskuratzeko eskubidea badugula zinegotzi guztiok aditzera ematen genuen. EAJ udaltalderen aldetik aldiz, kontramozio bat aurkeztu zen joan den urtean, eta proposamena egiten zuen informaziora jotzeko eskubidea eta datu pertsonalen babesa espedienteetara eta administrazio agirietara jotzeko eskubidea, administrazio agirien kopiak lortzea datuak isilpean edukitzeko beharra ere aritzen zen, eta beraren eskakizunetan 2 puntu proposatu zituen, udal idazkaritzak lehenbailen jarraibide xorta bat idatzi eta udal talde politikoekin eta udal departamentuekin partekatzea, lehenengo puntua, eta bigarren puntua eguneroko jarduna horren araberakoa izateko ahalik eta epe laburrena erabiltzea. Abotsan Hitz Udal taldeak intentzio ona zegoela ondorioztatuta, bere mozioko puntuak nolabait erretiratzea eta hauekin bat egitea adostu zuen gobernu taldearekin, eta aho batez onartu ziren azken irakurri ditudan 2 puntu hauek. Urte bete pasada, eta egun duela urte beteko egoera berdinean gaude. Horregatik, esaten dugu informazio eskubidea urratua dugula, zinegotzi guztiok, ulertzen dugu. Udalbatzan adostutako 2 puntuetatik bakarra ez da bete,
Eta hori horrela, aurtengo urtean, 2020 urrian, berriro ere eskatzen dugu udal jardun egoki bat egiteko, gure lanketa egin ahal izateko, gardentasun ikuspegi batetik ere beharrezkoa delako, sarrera eta erregistroko idatziak eskura izatea, izan ere, egun badaude departamentu batzuk, hilabeteak pasatzen direla sarrera idatzi bat lortzeko, espediente eta administrazio agiriak eskura izatea ere eskatzen dugu, zailtasun handiak ditugu espedienteetako agiriak lortzeko, administrazio agirien kopiak lortzea ere eskatzen dugu, sistema elektronikoz itxita dauden espediente administratiboen kontsultarako baliabideak jartzea eskatzen dugu, eta azkenik, legez berdinek ahalbidetzen duten informazio guztiak eskuratzeko eskubidea izatea eskatzen dugu. Bai, Ahotsa Anitzeko udal zinegotziek, baita beste talde politiko guztietako zinegotziek ere. Mila esker. EAJ taldetik nik hartuko dut hitza eta berretxiko dut joan den urtean esandakoa. Ahotsa Anitzen azalpenean agertu da, guk gaia nola ikusten genuen, eta gaia berdin ikusten dugu. Eta hori dela eta ez kontramozioa, baina bai zuzenketa planteatzen dugu. Eta iduritzen zaigu, udal idazkaritzari eskatu behar diogula, jarditzala baliabideak, 2 hilabeteko epean zinegotzien informaziorako jarraibide sorta udal talde politikoen esku izateko eta udal departamentokin partekatu ahal izateko. Uste dut argi esaten dugula. Ez dago gure aldetik inolako asmorik oztopatzeko. Inolako asmorik. Bakarrik behar duguna da jarraibide sorta esan dugun hori, jarraibide bilduma hori, aplikatzea. Eta aplikatzen den neurrian, mahai gainean jartzen zaigun neurrian, guk hori ontzat emango dugu bestelakoetan sartu gabe. Ez dugu beste borondaterik eta asmorik. Eta uste dut, egoerak ez digula inori laguntzen. Uste dut argiago ezin dudala esan. Beraz, gure aldetik, bat ez gatoz hainbat kontutan Ahotsa Anitzekin, horretan orain ez naiz luzatuko, eta orduan gure ustez modurik positiboenean proposatzen duguna da horixe egitea. Ia 2 hilabeteren epean, ote dugun, mahai gainean, jarraibide sorta hori, jarraibide bilduma hori eta funtzionamendu egokirako jarraibide sorta. Besteen aldetik, interbentziorik? A ber, bost motzean, bakit esatetean, bost motzean arriskuan gaudela. Baina, bueno, nik uste dut, Ahotsa Anitzen planteamentua, eta azken finean, EAJ-ana, biak parejo iguazten. Bian da igual, bat beste, bueno, sakontzen du, lehenbiziko asko sakonago da, aldortatik. Eta, bueno, EAJ-ako bat, oso simpli barruan, baina, bueno, sakontzen du baita ere, erantzun beharra da hola, ezta. Nik uste dut hemen, 2 hilabeteko epea jartzea, honi buruz, bueno, oso positibo ikusten dut. Baina, bueno, nik esango dizuet. Bat eta bestea, biak botoa alde emango digu. Bat eta besteari. Sin más. Sondo, beste interbentziorik? Orduan, prozedura aldetik, iduritzen baldin bazaizue, bozkatuko dugu lehenengo Ahotsa Anitzek egin duen mozioa. Orduan ulertzen dugu kontramozio bat bezala, ez? Termino modu kolokialean hitz egin ditzakegu hainbat gauza, nik nahiago nuke esatea osoko zuzenketa bat. Eta bai, lehenengoa zuen mozioa eta gero gure osoko zuzenketa hori. Barkatu, txomin. Bai. Osoko zuzenketa bezala baldin bada, ulertzen dut, lehenengo bozkatu beharko dugula gai zerrenda sartzen, bozkatzeko. Udal idazkariak esaten duena.
zuzenketa bezala bada, lehendabizi izan beharko luke zuzenketaren bozketa eta hurrengoa zerarena, mozioarena. Claro. Ni zure esanetara. Horrela ingo dugu orduan? Guk ez dugu entzun. Errepikatuko du mesedez idazkariak? Zuzenketa bezala bada, entzutet diazu orain, Igor? Kendu dut kamera entzuteko, zeren bestela batzutan moztu egiten zait eta ez dut entzun. Zuzenketa bezala bada, lehendabizi bozkatu beharko da zuzenketa eta hurrengoa mozioa. Badugu zuzendu nahi, nola bozkatuko da lehenengo zuzenketa eta gero mozioa? Nik eskatuko nuke eta prest gaudegu horretarako, argibideak ematen direnean eta prozedura finkatzen direnean betetzeko. Eta lehen argitu dugun bezala eta egin dugun bezala, orain ez hastia eztabaida batean. Udal idazkariak markatzen baldin badigu irizpide bat, eztabaidagarria izan edo ez izan, ni eskertuko nukena da horretan aritzea. Orain hori bakarrik falta dugu, hasitzea eztabaidan honi buruz. Ados nago alkateak esaten duenarekin, baina... Zuzenketa, ari bagera esaten, zuen mozioaren zuzenketa aurkezten duela, zuzenketa bada, orduan lehendabizi zuzenketa. Eta gero mozioa. Orain, bigarren mozio bat bezala aurkezten bada, lehendabizi zuena eta hurrengoa, lehendabizi aurkeztutakoa eta gero hurrengoa. Zuzenketa bada izan behar du lehendabizi zuzenketa. Sarrera idatzean, mozio idatzeari erantzuna bezala ikusi dut, eta zuzenketa bezala eraman nahi bada, zuzenketa ez daki zerekiko den. Zer da, guk aurkezten dugun idatzi honi beste, hau da, guk aurkeztutako sarrera idatzia emandako honi, eta barkatu, baina argi eratzeko zertaz ari garen. Guk aurkeztu dugu hilaren, urriaren 9an 6550 sarrera erregistroa emandako idatzi bat, eta zuzenketa zer da, gaur arratsaldeko 4an EAJak aurkeztutako idatziak guztiz bertan bera uzten du guk aurkeztutako idatzia eta bakarrik bozkatzera eramaten dena da EAJak aurkeztutako idatzia? Ez du bertan bera uzten. Baizik eta jartzen du epe bat. A ver, Marisa, zure iritsi hori balin bada... Barkatu, baina ez banago oker. Hemen, aipatzen da idatzi honetan, gaur arratsaldean jaso dugun idatzi honetan, aipatzen da, lehen aipatu duguna, aurreko urtean itzen dena, eta jarraibide sorta aurkeztu gabe dagoenez, honako proposamena nahi du EAJ udal taldeak. Idatzia, gaur arratsaldeko idatziak, esaten duena dela, aurreko urteko azalpenaren ondoren, jarraibide sorta aurkeztu gabe dagoenez, honako proposamen ebazpen hau egin nahi du EAJ udal taldeak. Bat, udal idazkariari eskatzen diogu jar ditzala jarraibideak 2 hilabeteko epean zinegotzien informaziorako jarraibide sorta udal talde politikoen esku izateko eta udal departamentuekin partekatu ahal izateko. Zuzenketa, zer da, guk egiten dugun proposamenarekiko, Marisa, jakiteko zer bozkatzen ari garen. Lehenengo bozkatu behar dugu gauza bat eta gero bestia zer ari gera bozkatzen.
2 hilabeteko epean, izan behar dugula, zuek eskatzen duzuen guzti hori eta arauditxoa edo instrukzioak jarriak. Uste dugu eta nahi duzuten bezala egin bozketa, guk uste dugu informazio eskubidea urtebete pasa dela eskatu zenetik, 2 hilabete luzatzea da gure mozioa nolabait buelta ematea edo baliogabetzea, behintzat 2 hilabetean zehar, eta onartuko dugu idazkariak erabakitzen duen modua bozkatzeko. Esan nahi du, barkatu, idazkari Anderea. Hau da, lehenengo zuzenketa onartzen denean, zer da, txertatuko dela bigarrenean, hau da, guk aurkeztu dugun idatzean, 2 hilabeteko epean eskaleratzen dugun honi erantzuna ematea edo? Alkatik esplikatu behar du ondo, zein den bere prozesu. Barkatu, nik esplikatu beharrekoa. Eta esplikatu beharrekoa esanez osoko zuzenketa dela erabiliz. Ez dut horrelako terminorik erabili idatzian, baina garbi dagona da zer nahi dugun. Orduan, lehen udal idazkariak esandakoa errespetatu dugunez, orain ere errespetatuko dugu, baina mesedez esan. Bestela galdituko gara, ezin, egin behar duguna. Nik galdera bat, lehenbizi bozkatzen bali dugu EAJaren propuesta, Igor, mantentzen dek baita ere propuesta, ez da? Osoko zuzenketa bat baldin bada, balio gabetzen da nire proposamena. Nirea ez, abotxan itzu taldearen proposamena. Esan nahi dut, eta bat egiten bat, osoko zuzenketa batekin egiten duna da, guk aurkeztutako idatzi hau bere osotasunean zuzendu. Orduan, ez dauka bigarren bozketak inolako zentzurik, zeren zuzendu eginda guk aurkeztu dugun idatzia. Ja. Nik barkatuko didazu, baina ez dut uste guri dagokigunik orain elkarrezketa honetan horrela aritzia. Barkatuko didazu, Eta nire aldetik ez dut bate problemarik aurkeztu den mozioa bozkatzeko eta gero zuzenketa bozkatzeko. Baina, klaro, udal idazkariak esan behar digu. Eta ez gure artearazi orain nola interpretatzen dugun hau edo beste. Lehen egin dugun bezala eta egin beharko genuken bezala. Eta ez dut uste orain denbora joan daitekenik eta joan dakigukenik orain prozedurazko kontu honetaz izketan. Ikusita ondo testua, arrazoia du bai Txomin eta bai Igor. Egin beharko da, lehendabizi bozkatu zerarena, abotsan hitzekoa eta bigarrena zuena. EAJak aurkeztutakoa. Barkatu, Barkatu. Bai, barkatu, Guk ez dugu trabari jarriko gai zerrendan sartzea bigarren bozketa hori ere. Ontzat ematen dugu. Zer esan nahi duzu, ez dut ondo ulertu. Ez gai zerrenda onartu dugunean, bilera honen hasieran gai zerrenda onartu dugunean, onartu du gai zerrenda bat. Orain, bigarren bozketa bat egin barbarin badugu gai honen inguruan,
Ez banago okerra, hau 15. puntua da, bozkatuko dugu 15. puntua, eta ondoren bozkatuko dugu nahi baduzute, eta ez dugu inolako pegarik sartuko, 16. puntu bezala, beste EAJak egin duen proposamena. Eta zergatik ez zaigu guri esan bilera egin aurretik beste puntu bat izango zela? Proposatuko genuen, aztergaien zerrendan, beste puntu bat izango balitz bezala. Nire iritzia, a ver. Marisa, zure iritzia zer da? Bila botatzea, bila bozkatzea, ez da? Bat eta ez da, ya está. Claro, bila botatzen ditut, se acabó. Y se acabó la película, porque estela egongo geramen... A ver, esan dezu, libizi egotzanik, da gero EAJako, pues ya está, votamos los dos y se acabó. Y se acabó la película. Barkatu, ados, bi puntu desberdin bezala bozkatzea? 15 gure mozio eta 16, barkatu ezke iten nintzait eta horretik kendu dut berriro kamera, baina horretan adostasuna badago? Nik ez dut horrekin adostasunik. Nik uste dut gai berari buruzko bi bozketa direla. Eta bestela, enbergenun, hasieratik horrela onartu. Nik nahi dudana da, azkenean, udaltalde guztiek aukera izatea beren ikuspegia emateko eta udalbatzari aurkezteko gaiei buruzko ikuspuntuak. Eta ez dut uste horretan luzatu beharko genukenen, baina lehen esan duen bezala, orain zerren behar dugu, aztergaien zerrenda aldatu? Zerrendan dagoen aztergaien zerrenda puntu batzuekin jasota dago aztergaien zerrenda hori. Eta aztergaien zerrendan ez dago sartuta beste bozketa bat 15. puntuan. Nik aztergaien zerrenda irakurtzen dut 15. puntuan ahotsanitz udaltaldeak aurkezturiko mozioa informazio eskubidea urratzeari buruz. Hori da bozkatu behar duguna 15. puntuan. Eta nahi bada bozkatu beste idatzi bat, ez daukagula guk inolako trabarik, 16. puntuan izan beharko du, eta ez daukagu, eta prest gaude, bozkatzeko 16. puntu bezala beste idatzi bat, gai zerrenda aldatuta noski. Udal idazkariaren iritziaren arabera, jokatuko dugu. Hori da behin eta berriz esaten ari garena. Zuk aurkeztu dezu puntua erantzuteko aurkeztutako mozioari. Eta proposatzen duzu zuk aurkeztutako puntua proposamen bezala bozkatzea. Ez da hori? Bai, ez daki zeinekin ari zeren. Zein da ondorioa? Ondorioa da, bigarren bozketa hori, egia da, proposamena bat dagoela eta beste bat egitea, orduan, erantzun moduan, bigarren puntu bat ateratzen da, gai berakin. Beraz, hurrengo pausoak zein ditugu? Gaia sartu plenoan berriro eta bozkatu. Hori proposatuko dugu. Udal idazkariak esan digunaren arabera. Beraz, gaia udal aztergaien zerrendan sartuko den ala ez, bozkatu behar dugu lehenengo. Eta gero, bozkatuko dugu abotxanitzen mozioa, eta gero EAJ-arena. Hori da? Bai. Barkatu, nola ez. Aztergaien zerrendan gaia jorratuko dugula onartu dugu.
Ez. Orain nahi Sartu behar bada, da. sartu behar da idatzi berria, 6. puntu bezala, ulertzen dut. Bai. Bale. Ez que ulertu dut gaia jorratzerakoan, ari gerela hitz egiten gaia bi ordan, nik ulertzeko, ez dakit izango naiz ni oso ulertze zailekoa edo, baina 2 puntu izango dira, ez? 15. puntua Abotsan hitzek aurkezturiko mozioa eta 16. EAJak aurkezturikoa. Bai. Nolako pegarik ez. Sartzen bada. Beste gainontzekoak esaten badute, sartzen dela. Aktan jasokoa da, Bai, baina guk eskatzen dugu aktan agertzea EH Bildu ez datorrela bat prozedurarekin. Jasotzen dut. Vale. Beraz, proposatuko diguzu, Marisa, mesedez? Bai. A ber, gaia 16. puntua bezala jorratzeko eta bozkatzeko eguneko gaian sartzea, alde, bozkatzen dutenak, a ber, azten naiz deitzen. A ber, non jartzen dudanik oraina. Txomin Sagarzazu. Bai. Juan Mari Altuna. Bai. María Serrano. Bai, alde. Gotzone Larrarte. Juan Luis Silanes. Bai. Gonzalo Carrión. Bai. Edurne Etxeburu. Bai. Arantza Zurrojo. Bai. Silvia Mazabel. Bai. Igor Enparan. Abaidatzeko prest, bai. Lupe Queiruga. Bai, alde. Estitxu Urtiz Berea. Bai. Aitzol Arroyo. Bai, eztabaidatzeko. Josu Álvarez. Noemí. Sí. Xavier Isasi. Aurka. Xavier Bengoechea. Aurka. 15 bai. Eta 2 aurka gaia sartzeko plenoan. Nada. Orduan, lehendabizi bozkatzen da Abotsan hitz aurkeztutakoa.
Azten naiz deitzen? Ez dut entzuten inor. Bai. Vale. Txomin Sagarzazu? Ez. Juan Mari Altuna? Ez. Maria Serrano? Ez. Gotzone Larrarte? Gonzalo Carrión? Ez. Edurne Etxeburu? Ez. Arantza Zurrojo? Ez. Silvia Mazabel? Ez. Igor Enparan? Aldekoa. Lupe Queiruga? Aldekoa. Estitxurtiz Berea? Alde. Aitzol Arroyo? Alde. Josu Álvarez? Noemí Odriozola? A favor. Xavier Isasi? Alde. Xavier Bengoetxea? Alde. Behatzi aurka eta 8 alde. Nik ez. Nola? Ez dut entzuten. Ezetz. Ez dizut eman hitza, ose? Ara, pasa zait. Bazpare horregatik esaten dut, bazpare. Vale. Listo. 16. orduan orain. Azte naiz? Zure zein gaude. Vale. Txomin, azte naiz? Bai. Vale. Txomin Sagarzazu? Bai. Juan Mari Altuna? Bai. Maria Serrano? Bai, alde. Gotzone Larrarte? Bai. Juan Luis Silanes? Bai. Gonzalo Carrión? Bai. Edurne Etxeburu? Bai. Arantza Zurrojo? Bai. Silvia Mazabel? Bai. Igor Enparan? Kontrakoa. Lupe Queiruga? Kontrakoa. Estitxurtiz Berea? Kontra. Aitzol Arroyo? Eztabaidari gabe kontra. Josu Álvarez?
Noemi Odriozola. A favor. EH Bildu. Xabier Isasi. Abstentzioa. Xabier Bengoetxea. Abstentzioa. Amaika alde, lau aurka eta 2 abstentzio. Orduan, EAJak aurkeztutako mozioa onartua geratzen da. Eskerrik asko. Orain 17. zenbaki duna da PSOE udal taldeak aurkezturiko mozioa etxebizitza elkarte publikoa eratzearen beharrari buruz. Beraz, zuena da hitza, Josu Noemi. A ver, Mosmochian. A ver, nuestra moción en un principio estaba planteado como una propuesta del Grupo Socialista de Hondarribia, solicita la constitución de una sociedad pública de vivienda Hondarribia. Bien. Y luego tengo que decir que quizás después de haber hablado pues, con algunos concejales y con el intento de alguna forma de intentar consensuar alguna fórmula para que este tema saliera adelante, y viendo un poco el criterio del resto de las fuerzas políticas, hemos modificado en lo que es los criterios finales. Entonces, solicitamos es lo siguiente, que se modifiquen los estatutos de Hondarribia-Lantzen con el objetivo de que contemple una mayor gestión de la vivienda de alquiler, promoción, activación de mercado, movilizar el parque existente y la generación de vivienda. Que el ayuntamiento se dote de los medios necesarios de personal para poder llevarlo a cabo. Yo creo que esta enmienda, más de una vez, es una enmienda reiterativa en el tiempo, como habitual en mis intervenciones normalmente en este ayuntamiento, muy reiterativo, pero bueno, que al final yo creo que es importante. En el último documento, en la última parte que yo tengo del gobierno, de la delegación del gobierno sobre el tema de las viviendas, en Hondarribia en este momento hay 754 personas que han solicitado vivienda de alquiler y de las personas que están empadronadas. Y 416 de personas que, aún no estando empadronados, sí han pedido una vivienda de alquiler. Y al final son 1.170 personas que solicitan la vivienda de alquiler. Y las edades hay de todo. Es decir, entre 70 años, de más de 70 años, son 47, familias monoparentales 43, menores de 30 años 258, separación y divorcio 116, violencia de género 8, discapacidad psíquica 24 y discapacidad movilidad reducida 35. Son personas que de alguna forma están en este momento empadronados. Es decir, que es un tema de una vital importancia. Además, si incorporamos, por ejemplo, pues todas las cuestiones que en este momento hay, en este momento de Hondarribia, por ejemplo, de regeneración de zonas, de viviendas, y no tenemos más que ver que últimamente ha habido un caso en Hondarribia, eso incluso ya todos somos conocidos, de que hay que hacer una actuación en el cual, en una zona determinada, y que de alguna forma se va a requerir de una orientación, de unos criterios y de alguna forma de una preparación y una consolidación de un proyecto. Más si de alguna forma, por ejemplo, en el tema de la vivienda, nosotros tenemos un acuerdo con Pisigone. Yo ya sé que María estos días ha aparecido en la prensa diciendo que el ayuntamiento ha puesto una serie de dinero para que de alguna forma con la ayuda al alquiler. Pero yo creo que me parece muy bien. Y es más, nosotros tenemos un acuerdo con Pisigone, en este caso, firmado, en el cual aparecen las mejoras fiscales, incluso una dotación de 200 euros. Pero yo creo que lo que hace falta es luego gestionarlo y llevarlo adelante.
Hondarribia Lantzen, es verdad que tiene una experiencia que se hizo la Plaza de Toros, se hizo el Puntal, se hizo Amute y luego Muliate también. Y yo creo que es una experiencia interesante, incluso, bueno, pero no solamente para eso, sino para temas de Zaldunborda, temas industriales, etcétera. Pero yo creo que la vivienda necesita un impulso, por lo cual de ahí viene un poco el retomar, en el sentido de que Hondarribia Lantzen se preocupe también de los temas de alquiler, de lo que es, por ejemplo, la promoción y activación del mercado y de alguna forma de la gestión. Porque claro, nosotros, por ejemplo, en Muliate tenemos 15 viviendas que son nuestras, del ayuntamiento, que en este momento los gestiona el gobierno vasco con sus criterios, pero que son del ayuntamiento. Es decir, que hay una situación en la cual nosotros no podemos dejarlo el tema al arbur de tal. Y luego, claro, está todo el tema de presa 1, presa 2, está el tema de bueno, pues luego está el tema por ejemplo, el tema de lo que es Tudelenea, la gestionar, claro, ahí luego está. Entonces, yo creo que ahí necesitamos urgentemente potenciar y agilizar esta cuestión. Porque la vivienda es un elemento fundamental. Aparte de ser un derecho fundamental, es una cuestión que es clave. En política, pues la fiscalidad es una cuestión que es una parte de lo que es un poco la gestión de lo que es la sociedad, pero hay elementos estructurales necesarios, y la vivienda es un tema estructural necesario en el cual tenemos que tener su importancia. Y Hondarribia yo creo que tenemos que darlo. Y por eso lo único que hago es modificar un poco el criterio y de alguna forma hacer de Hondarribia una zona, un organismo, aparte de gestionar el polideportivo y de gestionar, por ejemplo, pues todo el tema de pues, otras cuestiones que se puedan dar, pues de alguna forma buscar los elementos para que, bueno, demos una señal y una señal en positivo a la ciudadanía, en el sentido que Hondarribia va a contar con un elemento potencial para poder activar el tema de la vivienda. Y yo creo que ese es un poco lo que pretendo con esta cuestión. Es modificar los estatutos de lo necesario y luego dotar los medios de personal, de gente que de alguna forma, una persona, dos, los que fueran, los que se vean, para poder gestionar este tema. Porque, por ejemplo, tenemos el tema de las viviendas que se libran, que luego hacemos el sorteo, pues lo lleva no sé quién, el otro lo lleva otro. A ver, eso hay que razonablemente gestionarlo. Y para eso es un poco el objetivo. Y no tiene otro sentido, nada más. Eskerrik asko, Josu. Beste guztiei nik uste gai gehienak ja ekendu dizkigukela, ez gaizki, baizik eta ondo. Inon, beste guztiek gauza bere ingo bagenu, pues hau bihurtuko genuke etxebizitzari buruzko monografikoa, eta ez dut uste egoera horretan gaudenik. Gure aldetik, eta eskertuz talde sozialistaren jarrera, gure aldetik horretan parte hartzeko ez bakarrik talde sozialistak aurkeztu duelako, baizik eta horretan saiatzen ari garelako, eta hori esan behar dut. Etxe bizitzari buruz orain bestelako azalpenik egitea, uste dute gehiagizkoa dela, eta uste dugu bultzaldi horretan bai erronka oso interesgarri ditugula, Hondarribia alde horretatik oso erakargarria da, eta erakargarria esaten nahi izenean ondo ulertu bedi hirigintzaren ikuspegitik. Eta bere herritarrei irtenbideak eta aukerak emateko premia askoa da. Beraz, gu alde gaude eta eskertzen dugu talde sozialistaren jarrera. Hau ditu da taldearen ikuspegitik, bueno, esan beharra daukat gai hau ez dugula udalbatzara mozio bezala sekula ekarri eta interesgarria iruditzen zaigu. Interesgarria iruditzen zaigu izan ere, gai honi buruz Hondarribia Lantzenen behin baino gehiagotan jardun izan gara, etxebizitzaren gaiak jorratzeko eremua ura delakoan eta enpresa edo publikoa eraikita dagona ura delakoan, uste genuen han egin behartzela. Bai, lehenengo puntua proposatu zutenaren inguruko eztabaida eta baita bigarrenarena ere maiz eduki dugu hizketagai Hondarribia Lantzenen administrazio kontseiluetako bileretan. Pertsonala behar duela eduki elkarte horrek bere funtzioak bete ahal izateko.
Eskertzen dugu alderdi sozialistatik egin duten lehenengo puntu horren aldaketa, hau da, guk ez genuen uste eraiki beharra zegoenik beste elkarte publiko bat, baizik dukagun erramintak nahikoak ditugula abordatu behar diren gai guzti hauek jorratzeko, eta eskertzen dugu ere, eta balio dezala etxebizitaren inguruko debatea jorratu dezagun, udaletxe honetan izan ere egoera larria dela iruditzen zaigu, eta aspalditik jorratzeke daukagun gai bat da, eta gaur ez da izango momentua, baina guk ere gustura hitz egingo genuke gai horri buruz. Gure bozka aldekoa izango da. Bakarrik hitz egingo dugu alkateari ados gaudela ikusirik, mesedez, 5 minutuko sufrimendua arintzeko, galdetzeko ia bat gatozen, ez bozkatzeko erronda amaitu ezin horietan. Besterik ez, eskerrik asko. Zuek bat baldin bazatozte, beste guztiek alaxe esan dugu. Bai, noski, esan beharrik ez dago. Ez minen, bazpadare. Orduan, udalidazkariari eskatuko diogu, aho batez, bozeramaleok alaxea adirazi dugunez, aho batez gaudenez, bozketaren emaitza onartzea izatea. Aho batez. Pasatzen da. Mila esker. Eskerrik asko, Txomin. Abotxanitzek egin duen urrengo mozioa, aurkeztu duen urrengo mozioa dugu eztabaidagai orain. Udal zerga eta tasen jetxiera. Beraz, Igorrek du hitza. Gaurko udalbatzari begira, komunikabideetan eta sare sozialetan irakurri ahal izan duguna izan da gobernu taldetik zerga eta tasen izozte bat proposatuko duela udalbatza honetan, eta zerga eta tasa horiek izoztea datorren urterako izango dela eztabaidatuko genuen gaietako bat. Aldiz, gai zerrendan, gai horren inguruan ez dugu eztabaidatu, eta horrekin lotura zuzenena duena Ahotsanitz udaltaldeak eginiko udal zerga eta tasen jetxiareri buruzko proposamen hau dator. Testu inguru bezala eta azkar egiteko, zalantzarik ez daukagu COVID-19ak eragindako uholdea izugarria izan dela. Egun bizi dugun alarma egoera honetan bizitzekoa gerena oraindik ere izugarria izango da, bai maila sozialean eta baita maila jardun ekonomikoaren mailan ere. Horrek eragiten du kezka itzela daukagula gure taldean, datozen hilabete eta urteari begira nolako garapena izango duen Hondarribiko herritarren zati handi batek. Ez dago zalantzarik langabezi tasak gora egiten ari dela, ERTEen kopurua izugarria izan da, edo ERTEaren ondorioz eragindako langileen kopurua izugarria izan da azkeneko. Ez dago zalantzarik ere lantegiek, Hondarribian ditugun lantegi askok eduki duten fakturazioaren jetxiera ere izugarria izan dela, eta datozen hilabeteetarako daukagun aurrikuspena ere latza dela. Hondarribiko ehun ekonomikoaren 80% industria sektorean nahi genuken arren, 3. sektorean zerbitzuetara bideratuta dagoen sektore bat da. Sektore hori da pandemia honek gehien kolpatzen ari den sektorea, eta ikusirik maiatzera artekoa gutxienez alarma egoera bizituko dugula, ikusirik gaur egun ditugun datu kezkagarriak gaixotasunaren garapenaren ingurukoa gure herrian, eskualdean eta inguruetan, ikusirik iparraldeko bizilagunek
konfinamendua abiatu beharko dutela bihartik aurrerakoan, eta gogoratuz, Hondarribiko udalaren kaudimen tasa oso handia dela, uste dugu herri bezala herritarrei errasteko neurriak hartu behar ditugula. Ez dugu erokeria bat planteatu nahi, ez ditugu zergak 120 edo 125 jeisteko planteamendurik mahai gainean jarri nahi duguna da zentzuduna den eta lagungarria izan daitekeen planteamendu bat mahai gainean jarri. 2020ko kontsumorako prezioen indizeak beranzko joera darama. Egun, uste dut akumulatua, urtarrietik irailera arteko akumulatua 1% ingurukoa dela, urte irailetik irailerakoa 1,4 inguruko jaitsiera izan duela KPIak, eta uste dugu herritarrentzako lagungarri izan daitekeen neurri bat dela zerga eta tasen jaitsiera bat planteatzea KPIaren jaitsieraren maila berekoa. Dudari gabe, horretaz aparte, herri bezala jardun beharko dugu laguntzen bai ehun ekonomikoa suspertu dadin, bizitzeko ezinbesteko neurriak izan ditzan, arnasteko beharrezkoa laguntzen egin behar dugu lan, eta ondoren susperketaren ere egin beharko dugu saiakera berezi bat. Baino, herritarrei ere, zergetan keinu txiki bat egitea, KPIaren jaitsieraren mailako keinu txiki bat egitea, beharrezkotzat jotzen dugu. EAJPNV-ren izenean, Juan Mari Altuna hartuko du hitza. Bai, eskerrik asko Txomin. Udal zergen azken igoera 2013ko urrian onartu zen, igoera 1,9%koa izan zen, KPI kontsumorako prezioen indizea urte hartan estatu mailan 2,9% izan duzen eta Gipuzkoan 2,6%. 8. urtea da proposatzen duguna zergak ez igotzea, eta noski jabetzen garela gure herritarren egoerataz eta are gehiago osasun krisi larri honetan. Azken urte hauetan naiz eta zergak ez igo, KPI bai igo dela, 5% inguruan. Guk hobaria proposatu ditugu, onartu eta martxan jarri ere bai urte hauetan. Gu ditugun datuako gasunetik pasata, abuztutik abuztura azken datua KPI -0,4koa da, ez batekoa, baina, aurten ere zergak ez igotzea proposatu dugu, gure proposamena ez da ez prentzan bakarrik agertu, batzorde ondoren baizik, eta gure proposamena urriak 8an bozeramaile bileran, ja uste dut aurten 43 bozeramaile bilera daramagu, eta orduan bileran aipatu genuen gure asmoan nun dinorako zen, zenbait obari proposatu behar genitula hirukidekin bilerak egin ondoren, batzordea urriak 12an egin genuen, gure proposamena batzordean jorratu genuen, gaurko udalbatzan onartzeko asmoz, eta batzorde ondoren mozio hau heldu da, eta espero dut gutxinez, ia datorren urterako, ia lortzen dugun denen artean, eskaera proposamen guztian, batzordera zabaltzia aurretikan, eta bertan eztabaidatzea, noski udalbatzan eztabaida, bakoitzak eztabaidatu dezake nahi du mozia. Aipatu ere bai, kasu hontan ere, udalan gastuak igotzen dijoaz, gaur bertan legez horrela delako soldatan igoera igo da, zerbitzu mantenua ere, zerbitzuak mantenu guziak ere igotzen dijoazte, eta COVID-19 dela eta gastu gehiago ditugu, bai garbiketan eta bai zenbait atal desberdinetan. Aldiz, diru sarrera gutxiago ditugu. Diru sarrera murrizketa dugu. Foro funtsa kontutan izan guk aurtengo aurrekontua, hasierako aurrekontua
15 milioi terdi inguru, barkatu, 22 milioi terdi ingurukoa onartu genula, foro funtsa 150 baino gehiago dela 2 milioi kakotxi, 2 milioi 300 ingurukoa, eta ja lehen 100 gutxituko zena martxoaldian guain gutxiago da foro aldundiak dionez, eta orduan kasu hontan aurten, milioi bat gutxigo jasoko dugu ere bai itxieran hori da aurre ikusita, eta datorren urterako beste milioi bat gutxiago eduki dugu orduan aurten, naiz eta zergak ezigo, urtean zehar hobari gehiago proposatu eta onartu ditugu. Adibidez, igiezin gaineko zergan egindako hobariak suposatu digute familia zenbait kasutan 50.000 euroko sarrera murriztu dela, kontutan izan onartutakoa, urtean zehar onartutakoa zenbait jabari publikoen erabilpen, hau da, hosteleritza eta komertzioetan ere bai, egunako hobaria proposatu dugu, honek suposatzen du ere 200.000 euro gutxiago jasoko ditugula, eta orduan ni badakit oreka bilatzea ez dela erratsa. Eta denekin asmatzea ezinezkoa da, ustez, zentzuz aztertu dugu eta jokatzen dugu, eta gu aurkeztutako mozioari ezezko bozka proposatzen dugu. Talde sozialistatik. Yo creo que por nuestra parte el voto va a ser negativo. Yo ya sé que hablar de bajada de impuestos pues es muy bonito. Y es, bueno, queda muy bien. Para la galería queda perfecto. Maravilloso. Pero hay que analizar el fondo de la cuestión. Nosotros somos partidarios en este caso, lo que es el tema de la fiscalidad es una de las cuestiones fundamentales. Pero, porque nosotros somos partidarios del concepto de la fiscalidad, de hacer políticas redistributivas. Pero para eso hace falta tener impuestos suficientes como para hacer la redistribución. Nosotros somos partidarios de hacer elementos selectivos de ayudas a las personas que de alguna forma lo necesitan, como el pueblo, cuando un poco en esa orientación. Nosotros somos partidarios de alguna forma de seleccionar y ayudar, sobre todo para crear empleo y incentivos, pues como se han hecho, por ejemplo, el tema de la utilidad, de lo que es la vía pública, etcétera. Nosotros creemos, vamos por ahí. Yo creo que la política redistributiva, que para nosotros es fundamental, pasa de impuestos. Y en este caso estamos hablando de un tipo de impuestos, al final son el 0,4, después de haber estado durante 9 años, 8 años, sin subir los impuestos, me refiero del IBI. Y además, en política, en nuestro caso, por ejemplo, nosotros tenemos el compromiso, como Partido Socialista en Guipúzcoa, en este caso, y en Euskadi, de no subir los impuestos. De no subir los impuestos. Entonces, es el compromiso global. Y nos vamos a aferrar al tema, en lo cual vamos a votar en contra. Bilduren aldetik. Ez daukago zera, asterik alde, bozkatuko du. Eskerrik asko, orduan udal idazkariari eskatuko digu, beraz mozioaren alde, kontra eta abstentzioak galdetzea. Momentu bat. Barkatu Txomin, bakarrikan argitzeko datuen inguruan aipatu denez, hemen, ez dakit, IPC general País Vasco, septiembre 2020, acumulado desde enero, menos 1%. Hori da, datuak esaten dutena. Nik uste dut hori, eta gero bai nahiko nuke, mai gainean jarri, azkeneko urtean, 3 milioi euro terdi sobratu zela aurrekontutik, eta guztira altxortegian 55 milioi euro ditugula metatuta. Hori datu bezala, mai gainean eukitza bozkatzerako garaian bozkatzeko. Mi esker. Besterik? Bozketara ekingo diogu? Bai. Vale. Txomin, Zagarzazu Anfisar. Ez.
Juan Mari Altuna. Ez. María Serrano. Ez. Gotzone Larrarte. Gotzone Larrarte. Ez. Juan Luis Silanes. Ez. Gonzalo Carrión. Kontra. Edurne Txeburu. Ez. Arantzazu Rojo. Ez. Silvia Mazabel. Ez. Igor Emparan. Guadalupe Queiruga. Estitxurtiz Berea. Alde. Aitzol Arroyo. Alde. Josu Álvarez. Kontra. Noemí Odriozola. Kontra. Xavier Isasi. Alde. Xavier Bengoechea. Alde. Sei alde, bi, lau, sei, sortze, 10 aurka. 10 ez, 11. 11 aurka. Konforme, beraz ez da mozio hau aurrera atera, eta hurrengo mozioa, Ahotsanitz taldeak, hain zuzen ere, barkatu, Lesbos, gizarte laguntza humanitarioa, Lesbosen. Txomin, barkatu. Aurka dira 11, bai. Bai. Vale. 6 alde, 11 kontra. Bai. Listo. Bai, orduan, esaten ari nintzen bezala, Ahotsannitzek aurkeztutako mozioa gizarte laguntza humanitarioa Lesbosen. Orduan, zuena da hitza, Igor? Bai, eskerrik asko. Bueno, aurkeztu dugu beste mozio bat, irailako 29an ez banago eker eskaera idatzi bat egin genuen, sartu genuen Hondarribiko udalerregistroan, Lesbosen gertaturiko iraila hasieran Hondarribiko jaien bueltan, amaieron bueltan izan zen Lesbos uhartean, Grezian dagoen Lesbos uhartean, Moria herrian, han errefuxiatuentzako akanpalekua dagoelarik sutea. Sute izugarri handia izan zen. 3.000 pertsonentzako eraikitako akanpaleku batean, errefuxiatuen akanpaleku batean, 13.000 pertsonatik gora bilduta zeudelarik. Eta, bueno, COVID-19 pandemia ere ara heldu zenean, sutea suertatu zen, eta zeuden 13.000 pertsonak atera eta kale gorrian bizi behar izan zuten egun batzuetan zehar. Hori horrela, badakigu Zaporeak kanpoko elkartea denbora horian bertan 1.500 otordu inguru prestatzen ari zen egunero sute hori gertatu aurretik. Beraien esfortzuak biderkatu egin behar izan dituzte, eta irailean egin zuten eskaera bai janari bilketa eta diru bilketa bat abiatzeko. Ahotsanitz udaltaldeak esan bezala, irailaren 29an eskaera egin eta gaur arte behintzat erantzunik jaso ez duenez,
mozioa aurkeztea pentsatu genuen, izan ere ulertzen dugu Hondarribiko udalak gizarte laguntza humanitarioa emateko aukera badaukala. Proiektua badakigu proiektu serioa dela, Zaporeak Gobernuz Kanpoko elkarteak Morian egiten duena, eta hasiera batean eskatzen bagenuen ere diru laguntza helarazteko larrialdi modura beraiek erraztu zuten kontu korronte batetara ingresoa eginez. Mozio honetan pentsatu duguna da proiektu horri laguntzeko 5.000 euroko ekarpen bat bideratzea. Aurrekontuetan larrialdi egoerei erantzuteko dagoen diru partidatik laguntza humanitario gisa. Atzo arratsaldean eta gaur goizean Gotzonerekin hitz egin dut, eskertzen dut berarekin mantendutako elkarrizketa, aipatu dit bera harremanetan egon dela Zaporeak elkartekoekin, eta Zaporeak elkartekoak nolabait eskaera berezia egin dutela beraien beharri izanetara egokitutako eskaera. Abotsan udaltaldetik bat egiten dugu proposamen horrekin. Uste dugu diru kopuru bat ezarri behar dela laguntzarako, baina dirutan beharrean beste modu batetan, hau da materialetan, janaritan edo dena delakoan, beraiek beharra duten moduan diru laguntza edo laguntza hori emateko, laguntza hori humanitario hori emateko prest gaude eta ideia ona iruditzen zaigu. Eta, opa diguna da Gotzoneri eduki dituen harremanak bide honetik bukatzea eta lehenbailen laguntza hori Mitilene eta bere inguruetara iristeko aukera izatea. Izan ere, negua dator eta han badakigu garai honetan beharrak biderkatu egiten direla. Bai, eskerrik asko Gotzone. Bai, eskerrik asko Txomin. Esan dozugunarekin igor pixka bat laburbilduz bestei kontatzeko zer gertatu den. Asteak daramagu Zapore elkarteko kidekin harremanetan, elikagaien kanpaina berezia egin zutenean eta aipatutako egoerari hori aurre egiteko. Eta otordu horiek aurrera eramateko, harremanetan jarri nintzen ikusteko beraiek proiektua agertzer beharra zuten eta hitz egiteko eta laguntzeko modu egokien bilatzen. Beraien proiektua, sukalde proiektua izatetik haratago dijoa, eta aipatu digute bizigune proiektu bat dela, aniztasun kulturalekiko errespetuz jokatzen duten proiektua, eta nolabait beraien janaria eguneroko eskaintza dietena pertsonengako hurbilpenean oinarritzen dena. Aniztasun kultural horri lotuta, gastronomikoak zubilana egiten dute Euskal Gizarte eta Europako Batasunen iristen diren pertsona refugiaten artean. Eta espeziak dira besteak beste Euskal sukaldariarekin alderatuz aipatzen daitekeen ezaugarri nabarmenetako bat. Eta horri lotuta, espezien ekarpena ikaragarrizko balioa dute beraien proiektuan. Horrela jakinarazi digute, eta horrela izanik, oberen laguntza erabaki genuen, eta horretan gaude zuk esan desun bezala, baina beste aipatu nahi genuen. Gure proposamena, izango litzateke gaurkoz zuen mozioakin buskatze da, Hondarribiko udalak, Zaporeak Gobernuz Kanpoko erakundeak Lesbosen duen proiektu solidarioa laguntzea modu egokinean. Hori da gure proposamena buskatzeko. Zuekin batera. Beste parte hartzerik? Beraz, ulertzen dugu, adostu dela eta bozkatzekotan bozkatuko dela orain Gotzonek esan duena? Igor, zuretzat da galdera.
Bai, nik esan dio dana, bai, itzein duguna da, guk ez daukagula arazorik beti ere, 5.000 euroko kopuru hori neurrian hartuta, uste dut, azken finean, gauza bera esaten ari gerela, testua nahi baduzu beste modu batean esan da, baina, bueno, 5.000 euroko partida hori eta laguntza humanitario gisa den enean, gu prest gaude onartzera zaporeak eri laguntza emateko, uste dut, berdina esaten ari gerela azken finean. Beraz, bozketarako proposamen bakarra egingo dugu. Eta Marisa, udal idazkaria galdetzen baldin badiguzu, favorez? Ez, alkate jauna, eskatuko nuke galdetzea ia aurkakorik ote dagoen eta horrela bozketaen sufrikarioaz libratu egiten gara. Bai, nik ere eskatuko nuke horrelakoetan, zuek ere esatia, alde zaudetela, eta horrela jakingo genuke, ala baldin bazaudete barkatu, Alde, bueno, edozein kasutan, alkateak aldetuko balu. Bai. Ale gaude. Bale, pues orduan denak talde guztiak alde baldin bagaude, hau batez onartutzat emango dugu. Eskerrik asko. Hurrengo mozioa Alderdi Sozialistak aurkeztutakoa da eta izioaren inguruan. Beraz, zuena da hitza, Talde Sozialistari emango diogu hitza. Sí, rápidamente. Tal y como se manifestó en la reunión de Hacienda y como se refleja en el acta del día 22 de octubre, solicitamos al Pleno una reducción del 50% de las tasas que se aplican pues, cuando se van a hacer obras, es decir, construcción, instalación y obras. Y con ello nos referimos, por poner algunos ejemplos, pues obras de rehabilitación de fachadas, obras obligadas por las ITES, obras de renovación de edificios del casco antiguo, instalaciones de ascensores y semejantes que tienen un gravamen entre el 1 y el 4%. Nosotros lo que pedimos es una reducción del 50% con la idea de que sea de alguna manera una ayuda más para pues, esa reactivación de la economía de ese sector de la construcción, rehabilitación y que normalmente pues, se lleva a cabo por pequeñas empresas y autónomos. Gracias, Noemí. Juan María Altuna, EJ izenean. Bai, eskerrik asko, Noemí, en referencia a la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre construcciones, instalaciones y obras, el ICIO, el Ayuntamiento, de acuerdo con lo previsto en la norma foral reguladora de las haciendas locales del territorio histórico y la norma particular del tributo, establece y exige el impuesto sobre construcciones. Entonces, en este sentido, nosotros no podemos ni eximir ni reducir ese impuesto como ayuntamiento. Lo único que tenemos es, como bonificaciones en el artículo 18, de acuerdo con lo previsto en el artículo 9 de la norma foral, bonificación en algún caso concreto de construcciones, instalaciones u obras que sean declaradas de especial interés de utilidad, llámese de un centro escolar o otras que hemos solido hacer. Entonces, en ese sentido, no... Aunque se pida, no nos corresponde a nosotros porque es algo que viene ya desde Diputación, lo mismo que algún otro tributo, y en ese sentido pues no, nosotros vamos a votar en contra de esto porque no podemos llevarlo a cabo. De acuerdo. ¿Beste interbentziorik? Bueno, desde nuestro punto de vista vemos dos polos diferentes. El polo de la ayuda en este año tan difícil que vamos a pasar, de la ayuda a la ciudadanía con esta reducción que consideramos que sí es posible hacer del 50%, lo vemos en ese sentido como positivo, pero desde otro punto de vista echamos en falta la política redistributiva que antes hablaba Josu en el tema de las tasas. Nos gustaría que se tomase en cuenta también a la hora de realizar las obras, bueno, como bien ha comentado Noemí, que fuesen
para las familias más vulnerables y para los edificios que necesitan una mejora urgente y rápida en muchas ocasiones en Hondarribia, pero que no tomase en cuenta a otros aspectos en los que las rentas son muy altas y hacen unas obras con unos valores muy importantes en los que consideramos que no les ayuda tanto el tema de la bonificación que se propone. Pero bueno, de todas formas, nos vamos a quedar con lo positivo y vamos a votar a favor. Bai, Bilduren aldetik? Aldeko botoa emango dugu, eta adostasuna balego eskertuko genuke arintzea bozketa. Adostasunik ezean egin beharko dugu bozketa. Udal idazkaria galdetzen baldin badigu, mesedez. Mikrofonoa mesedez, Marisa. Bozketari ekingo diogu. Txomin Sagarzazu. Ez. Juan Mari Altuna. Ez. María Serrano. Ez. Gotzone Larrarte. Botoa. Ez. Gonzalo Carrión. Ez. Edurne Etxeburu. Ez. Arantxa Zurrojo. Ez. Silvia Mazabel. Ez. Igor Enparan. Alde. Lupe Queiruga. Alde. Estitx Urtiz Berea. Alde. Aitzol Arroyo. Alde. Josu Álvarez. Noemí Odriozola. A favor. Xavier Isasi. Alde. Xavier Bengoetxea. Alde. Behatzi aurka eta 8 alde. Beraz, mozioa ez da gehiengoz atera. Hurrengo mozioa, Bildu taldeak 2019-2023 legealdi planari buruz, eta zuena da hitza, Xavier. Eskerrik asko, alkate jauna. Ia lortzen dudan Josu baino pixkal luzeago egitea. Adostu egin dugu, amaiatik hasiko naiz, adostu egin dugu hau jeltzalekin. Eskertu nahi dugu planteamentua. Printzipioz, antzeko mozioa aurkeztu genuen aurreko udalbatzan, baina bertan bera utzi genuen, pentsatu genuelako legealdi plana egiten ari dela. Zergatik ematen diogu garrantzia honi. Dagoenekoz ia 2 urte, oraindik falta da, baina hauteskundeak izan zirela eta udalerri honetan ez daukagu erreferentzia bat jakin ahal izateko ze helburuak markatuko diren tokiko gobernuaren aldetik 4 urte hauetarako. Horrek zaildu egiten du oposizioaren lana eta zaildu egiten du balantzeak eta, jarduera politikoa orokorrean egin ahal izatea. Dena dela, guk adostu duguna oso labur 3 puntu dira mozioan irakurriko dizuet. Lehenengoa da guk idatzitako moduan 2019-2023 legaldiko plana edo agintaldiaren egitasmoa argitaratzea eta saltzea. Bigarrena, eta hemen ñabardura bat da, alkatearekin adostu duguna, alkateak eraketako udalbatzan iragarritako pertsonalari datozen hilabeteotan, hori da adostu duguna, aurkeztea berau adostu ahal izateko. Eta hirugarren puntua,
adostu duguna, da Hondarribiko udaleko langileen zerrenda, eta hor da urtero bezala eguneratu eta gero, eta gainerakoa geratzen da esan moduan. Beraz hori da proposatzen duguna, eta berriro eskerrak eman erakutsitako adosteko jarrerarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta gure aldetik, noski ez naiz agintaldi plana azaltzen hasiko, bai gogoraraziko dut lehen esan nuen zerbait. Egin genuen lanketan, eta lanketa horretan hainbat partaide izan ziren, horrein ez naiz hori azaltzen hasiko, bai iritsi genuen formulazio batera. Formulazio hori izan zen pandemiarekin batera tokatu zena. Ez genion zentzurik ikusi. Hori agertzeari pandemiaren egoera bete-betian genunean, eta gainera ondo hilabete hauetan ondo elkarlanean ondo aritu garenean ere, nik uste dut hainbat ardatz partekatu ditugula, eta guk ere gure agintaldi plana esaten zaion horren egokitzapenean sartzeko beharrezko ikusi dugu. Esate baterako, jarri genituen ardatz horiek pertsonak eta familiak, eta bestetik ekonomia sustatzea. Horrek ez du esan nahi aurretik gogoan ez genitula. Esan nahi du lehentasuna ematea dela. Horrek zer suposatzen du? Lehentasuna emateak beti dakar beste gauza batzuk atzera uztia. Alde horretatik zeri lotzen dugu guk momentu honetan, zalantzarik gabe aurkeztuko dugula tresna hori, aurkeztuko dugu, segurazki, iduritzen zaigu, aurrekontuen prozesuak eren bueltan, aurrekontuen prozesuare pixka bat atzeratzen ari zaigu, bai hemen, bai Donostian, bai toki guztietan, nion horretan ez dugu batere eragozpenik alderantziz baizik, ikusten dugu, gainera badugula zentzu horretan egokitze hori politikoki esan dezagun prestatua dugu, gure aldetik, teknikoki kontrastea egin nahi genuen, gure teknikarien foroan, denok dakigun egoeran gaude, eta esate baterako aste honetan bertan hori atzera utzi behar izan dugu, eta iduritzen zaigu gainera lehentasunetan beste pandemiari erantzute horrek ekartzen dizkigula hainbat eragin. Gero, pertsonalari eta kontratazioari buruzko hitzarmenari dagokionez, zergatik esan dugu datozen hilabeteotan. Hemen etxe honetan ari garenok jakin badakigulako, orain, departamentu hori indartzeko aukera azkenian, askotan saiatuta gero, azkenian etorri zaigula. Eta zentzu horretan, uste dugu denbora nahiko laburrean, izango ditugula zenbait oinarri berri horri behar den bezala heltzeko. Eta hirugarren puntuarena, noski, urtero egokitzen dugu langile plantilla, eta, klaro, egokitzen dugun plantilla horretan, eta hau badakigu aspalditik, esana dago, eta horretan ez dut uste zertan deus eskutatzea denik, baditugula behar haundiak, eta behar haundi horiek ordenatzeko premia eta egiteko ere bai, eta gero, onartu behar dugu, askotan, bileretan esan dugun hori, guk naiz eta borondatea izan, momentu honetan ez dugula indarrik horrelako kontratazio saldo bat egiteko, multzo handi bat egiteko, hori ari gera enplegu planekin, urtean zehar, hainbat kontratazio egiten, pertsonalarena, kasu honetan. Baina, beharrak handiagoak direla onartuz, hortxe, beraz gure aldetik, eta nik ere eskertzen dut, EH Bildun aldetik, jarrera hori eta elkarlanerako gogua, horrek nolabait esateko salbatuko gaitu. Ez dakit besten aldetik, baden parte hartzerik. Txanitzu taldearen aldetik, aldeko bozka genekarren puntu honetarako, egia esan, postu egin gaitu pixka bat egindako aldaketak, etortu beharra daukat. Alde batetik, lehenengo puntuari dagokionean, agintaldi planari dagokionean, jakin badakigu badagoela dokumentu bat udaletxean, ez dakiguna da noiztik dagoen, baina egon badagoela, eta ez dut uste inolako gabeziarik denik edo nolabait, esate orain aldatu beharrean aurkituko dela udal gobernua dokumentu hori. Kezkagarriena dena da, dokumentu hori ez aurrez azaldu izana,
etan orain egin beharreko egokitzapenak egin beharko dira, baina dokumentua badago eta ez da aurkeztu, urte terdi luze pasa dela legealdia hasi zenetik eta oraindik ez daukagu plan bat. Beste alde batetik, pertsonal eta kontratazioari buruzko aldaketa horiek postu egiten gaituzte pixka datozen hilabeteetan aipatzen denean, eskeneko urteetan ari gera hitz egiten, datozen hilabeteetan, datozen epeetan, txostenen sai urteak daramatzagu. Guk uste dugu, pertsonal berria sartu aurretik ere bageneukan hitzartuta nolabait, zen izango zen, lehenengo kontratatuko zen oposizio bidez noski kontratatuko zen lehenengo pertsona norri izango zen, eta ikusten duguna da egin diren kontratazioak lehengo lepotik burura eramaten gaituztela. Berriro ere aldi baterako lanpostuak izan dira, eta ez dutenak behintzat epe laburrean konponbiderako islada bat adierazten. Guri neurri horretan, egindako aldaketak neurri batean poztu egiten gaitu pixka bat, aitortu beharra daukat, eta langileen zerrendarena zer esanik ez. Langileen zerrendarekin ere, bai udaltalde ezberdinak, bai enpresa komiteak, zenbat urte daramatzan gai horren inguruan hitz egiten, eta bereziki aurreko urtean adostu zen edo onartu zen lanpostuak betetzeko deialdi publikoa, publikatu eta guzti egintzen Gipuzkoako boletin ofizialean, eta egun oraindik ez da horietako bakar bat ere datu. Orduan uste dugu, badaudela lan batzuk aspalditik hitz egiten gatozenak egin beharrekoak ditugunak, aspalditik esaten dut urteak daramatzagunak hitz egiten, oraindik ez gera hasi, alde bozkatuko dugu oztuta, hasiera bateko planteamenduak oztu egiten bait gaitu orain aurkeztu den aldaketa horrekin, baino lan asko dagola egiteko dudarik ez eta balioko dunaren esperantzan alde bozkatuko dugu. Bai, talde sozialistaren aldetik. Ez dago galtu iberrikan, guk alde botako dugu. Bale, orduan ondo iduritzen malin bazaizu eta lau taldek aldeko boto emango dugula adirazi dugunez, idazkariari eskatuko digu. Onartua hartzen da, ez? Hori da, hau batez. Ya está, hau batez, ya está. Oteiak? Josu, barkatu mikrofonoa. Horrengo... Dirala 10:25. Bai. Baita norberak bere mozio aurkeztu behar izan duenean ere. Bueno, hori nik uste dena jabetuta gaudela. Beraz, orain, Euskara lan hizkuntza horri buruz, Euskarak Hondarribiko udalaren lan hizkuntza behar du, Bilduk egin duen mozio aurkezpena eta haiei emango dietitza. Eskerrik asko, Txomin. Niri tokatu zaite udalbatza honetako azkeneko mozio aurkeztea. Mozio hau zera jeltzaleekin adostua da. Eta, esateko naiz eta azkena izan eta uste dute mozioak baduela mamia eta nola modu eskematikoan dagoen saiatuko naiz testualki irakurtzen, azkar irakurtzen, motza da, baina mamia duenez testuari jarraituko diot. Orduan, hasiko naiz, bateren batzuk normaltasun berria datorkigunari esaten diote. Euskararen erabilerari dagokionez ordea, zarra berri. Pandemiak ekarretako egoerari aurre egiteko 4 dokumentu jaso genituen. Prebitek enpresak egindakoak espainolez besterik ez zeuden. Ez da legezkoa hizkuntza eskubideak urratu dituzte. Egoerara bueltatzea ezinezkoa izan da ere tresna telematikoak ahalbidetzen dute
ahalbidetzen dute biltzea eta gainera aukera berriak ere irekitzen dituzte herritarren irisgarritasuna eta parte hartzea sustatzeko ere adibidez. Horiek horrela, hurrengo mozioa aurkezten dugu. Hondarribiko udalak euskararen normalizazioa lortzeko modu eraginkor eta eredugarrian jokatu behar du. Horretarako bat, euskara udaleko jarduerako lan hizkuntza. Euskara laneko ohiko hizkuntza bilakatzeko egitasmoa prestatu eta indarrean jarri. 2. Udalaren zerbitzu enpresak, erakundeak eta bestelako elkarteak euskaraz jardun dezaten. Hondarribiko udalak azaldu diezaien udala arigunea dela, eta ondorioz, berarekin euskaraz jardun behar dela. 3. Hondarribiko udalak kontratatzen dituen lanak, hornitzaileak eta abarretan euskara izan dadila harreman eta lan hizkuntza. Hornitzaileko harremanetan, kontratazioetan eta abarretan euskararen erabilera eskatu eta zehaztu. Eta 4. Arautu itzulpen politika. Alor gehienetan, gaztelera lanen ohiko hizkuntza denez, sortutako eta ekoitzitako dokumentazioa gero euskarara itzuli behar da. Sarri askotan, itzulpen lan horiek presaka eta presiopena egin behar direnez, ez da lortzen dokumentuak beharko lukeen hizkuntza kalitatea, harik eta batzuetan kontraesanak egon jatorrizko testuetan, gaztelaniaz, eta itzultzerakoan euskaraz. Ez dago aitzakearik, ez itzuli beharra ez besterik. Sortutako dokumentazioak itzi bezain pronto erabiltzaileei helarazteko, gaztelaniaz, euskaraz edo dagoen hizkuntzan dagola. Beraz, horiek horrela, euskarazko lan arigunea zehaztu. Euskarazko testuak aldundu, hau da, euskaraz idatzitakoak balio dezakela dokumentuak elebitan idatzita daudenean. Aldian aldiro, udaleko itzulpen estatistikak argitaratzea. Zein hizkuntzatatik, zein hizkuntzetara itzultzen den, eta itzulpenetan zenbat gastatzen den. Mozio honetan azaltzen direnak eta bestelakoak euskararen normalizaziorako beharrezkoak direlako, 2012 urtean onartu zen Hondarribiko udalaren euskararen erabilera normalizatzeko plana aztertzea eta euskararen legeak finkatzen dituen irizpideak kontutan hartuta erabilera plana eguneratzea. Hori da, aurkezten dugu mozioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier, EAJaren izenean Mariak. Bai, bueno, Xabierrek azaldu duen bezala guk aldaketa bat proposatu dugu. Azkenean, lehenengo mozioan eskatzen zena zen udal ordenantza begiratzea eta eguneratzea, eta uste dugu, eguneratuagoa dagoela erabilera plana 2012 urtean onartutakoa, eta gero ESEP ere bai, 2018-2022 hortxe daukagu, eta horren inguruan, eta joan den urtean ateratzen euskararen legearen arabera, egokia ikusten dugu erabilera plana hori eguneratzea, ez hainbeste agian ordenantza zaharragoa delako, eta uste dugu erraxagoa eta azkarragoa izango dela beste moldaketa edo eguneratzea. Beste taldeen aldetik? Bueno, guri posten gaitu egiten den proposamen honek, uste dugu, eta aurrez ere jardun izan gara udaletxean euskara izan behar dula lan tresna, eta horretan erronkak bagenituela, zenbat aldiz hitzein dugu euskararen erabilera normalizateko udale ordenantza ez dela betetzen eta berrikusketa bat behar duela, hori naiz sortu genuela euskara aholku batzorde bat, ez dudana berririk funtzionatzen duen edo ez. Bueno, gu ados gaude. Ez dakidana da etzaidana geratu oso garbi da, ja bozkatuko dugun mozio hau edo proposatutako aldaketarekin adostu den edo ez, baina gu alde bozkatuko dugu. Bueno, guk aldaketa adostu dugu ja. Azken, Xabierrek irakurri duena, hori da adostu duguna.
Bai, jakin nahi baduzu da azken paragrafoan dago aldaketa, eta, bueno, irakurritakoa da adostutako bertsioa. Bai. Gure aldetik kasu honetan abstentzioa joango gara. Orduan, Marisa, ondo iduritzen baldin bazaizu talde sozialistaren abstentzioarekin beste 3 taldeen aldeko botoak jasoko ditugu. Markatu mikrofonoak ez dakit ondo erabiltzen ari garen. Marisa? Bai? PSeren abstentzioarekin, beste gainontzeko taldeak ados zaudete mozioarekin. Orduan, ontza ematen da edo... Ontza ematen da. Bale. Eta orain ditugu, azkeneko 2 puntuak ditugu, bat, dekretuen berri ematea, ez dakit horien inguruan baden galderarik edo konturik, bai? Bai, esan, Lu. Txamin, jo me bai, ni barkati da zuen, jo ya, flip, agur. Ez nekien nola planteatu, bai dekretuena eta baita erregu galderak, lehen esan duguna, 10 terriak dire, eta nik ez dut moztu nahi, nola ingo dugu. Bueno, azkar izango da, Vale. Ez puntu honatekoa, beste gauzak ditugu ere erreguetan, baina puntu honi buruz komentatu nahiko genuke azkenean ohikoa dela gaitzarrendetan, udalbatzetako gaitzarrendetan puntu hau egotea, eta normalean da tramite hutsa, ez da? Suposatzen da momentu hau izan beharko litzatekela gobernu organoen kontrolerako, hau da. Aurreko epealdian atera diren alkate dekretuei zalantzak edo planteatzeko momentua izan beharko lukela. Baina ez da horrela erabiltzen. Suposatzen delako egunerakotasunean aukera hori daukagula. Bai? Azkenean, gaur ekartzen dituzue 835 dekretu. Guk dekretuak eskuragai ditugunean eta irakurgai aztertzen ditugu eta askotan helegiteak jartzen ditugu, kontsultak egiten ditugu, zalantzak argitzerako galderak eta erantzuna ez dugu beti jasotzen. Orduan, gure planteamendua da, behar bada hemendik aurrera momentu hau erabili beharko degula zalantza horiek argitzeko. Hori nahi genuen jakinarazi eta besterik ez. Bai, azkenean, egunerokotasunean ez badugu lortzen azalpen horiek, ez baditugu lortzen azalpen horiek eta gauzak argitzea, lortuko genuke udalbatza batean galdera, 11 galdera egitea eta udalbatzak luzatzea etengabe. Eta ez dauka zentzurik, orduan eskatzen dugu, aurreko mozioan, aurkeztu dugun mozioan eskatzen dugun bezala, informazio guzti eskatzen dugun informazioa helaraztea. Bai, eskerrik asko eta alde horretatik lehen esandakoa gogoraraziko dut eta gero bestetik
alkate dekretuak publikoak dire, esan nahi dut zinegotzi guztiek dugu eskubidea irakurtzeko eta horietara iristeko, eta normalean erantzuna eman behar dugu, eta ez dut uste iritsi behar dugunik osoko bilkura, ohiko osoko bilkuran, hori da 800 dekretu izatetik, garbi dago hor zera egin beharko genukela, ez da? Lehenagotikan asmatu beharko genukela, ondo eta behar den bezala erantzuten. Bai, badago beste honen inguruan besterik? Bai? Bai, Aitzon? Bai, gauzat, nik ja erreguta galderen barruan, Bueno, orduan erreguta galderetan gaude, bale. Bai. Esate dut, hor sartzeko. Bai. Vale. Jaso genuen, sarrera idatzien bitartez, hidrokarburo isuri bat egon zela Santengraziko errekan, uztailean 15ean zehazki, eta ura agentziak 20 eguneko epe bat eman ziola udaletxeari, erantzun bat emateko horren zergatiak eta azalpenak emateko azken finean. Eta azkeneko idatziari dagokionez, urriak 7an jaso genuen ura agentziaren erantzuna, esaten zutena, erantzunik ez zutela jaso, eta 10 eguneko epean, erantzunik ezean, zigor bat egongo zela, zigor, isun edo delariko bat egongo zela. Orduan, guia gaur 29 gaude, konstantzia edo, behintzat berririk ez daukagu erantzunik egon dela, beraz, ez dakitzuek zerbait badakizun horren inguruan, baina bestela jakiteko, ura agentziaren inguruan, zigor bat iritsiko dela, gero zerbait publiko egiten bada ez harritzeko, zentzu horretan. Alixa, nik uste dut gaia ezagutzen duzula. Bai, Alixa? Bai, begiratzen ari nintzen, uste dut ingurumen teknikariak erantzun duela, ez dut orain aurkitzen, hala ere, begiratuko dut eta erantzungo dizuet. Bai, egia da, udaltzaingoa egon zela, zerbitzu teknikoetatik ere bai juntzirela, harremana jarri dire zenbait erakundekin edo, badakit gai horren inguruan ari direla, edo egon direla lanean, eta esango dizuet. Orain ezin dizute argitu, bino esango dizuet, bale? Nik ulertu nuenagatik erantzun bat ematekoa zen. Nik ez dakit besterik, nik ere... Argituko dugu. Nik ere ala uste dut, bino ezin dut esan segunean. Bilatzen ari nintzen, ez dut astiri izan, saiatuko naiz berriro begiratzen. Eta esan nahi dut, planora itxoin gabe, informazio hori esku artean dugunean, partekatu mesedez. Bai. Besterik? Bai, Igor. Barkatu, Igor, nik behintzat ez dut entzuten. Iruditzen bazaizu Txomin, nik ere baditu zenbait erreguta galdera, gero azkenitza igorri uzten badigu, edo ezakit sartu den. Barkatu, ikusi dut. Barkatu, ez da seinale ona etortzen, Zaiten zuten? Orain bai. Barkatu, Orain. Bestela utziko dut hurrengorako, baina bai nahi nuke aprobetxatu gaurko udalbatza erreguta galderetan, galdetzeko bai alkate jaunari zuzenean edo
Mariari euskara zinegotzi gisa edo Gonzalori obretako zinegotzi gisa bezala eskailerak mekanikoen inguruan. 10 hilabetez geldirik dauden eskailera mekanikoak, 100.000 euroko ekarpena egin genuen aurrekontuetara hau konpontzeko, eta kartela bera erdara hutsean, oraintxe onartu dugun mozioa kontutan hartuta, kartela bera erdera hutsean, 10 hilabetez bai goiko aldean eta bai beheko aldean euskararen udal ordenantza urratuz, nahikoa dela iruditzen zaigu, eta honen inguruan, noizko konponketa egingo den, eta mesedez kartelanenakin ere zuzenketa bat. Lehen bailen, mesedez. Bai, Barkatu, Txumi, kartelarena ikusi duten hor nola ez da inor ateratzen, nik erantzungo dut, bidatu eta aldatu beharko da, eta obrari buruz, igogailua, eskailera mekanikoari buruz, jakinda ze arazo dagon, Foru Aldundiko kontratazio zentralean dago esleituta konkurtso hori, eta orduan zenbait arazo tekniko juridiko zeuden nundi norako inden, eta ja bideratuta dago, dirua hor jarrita dago, zerbitzutatik txostena udala parejadoriak egina dago, eta espero dut lehen bailen ja aurrera jutea eta konponduta izatea. Bai, Xavier Bengoetxeak lehen hitzartu du? Bai. Erreguta galdera zenbait ditugu batez ere ikusirik orain berriz ere pandemiaren bigarren olatua etorri dela, eta badirudi berriki orain Hondarribia ere zonalde gorrian edo sartu zaigula, jakineko nukea udalak nola erantzungo dion honi. Guk EH Bildutik Hondarribiko udalari eskatzen diogu kontingentzia plan bat egin dezan, da horren barruan, adibidez barrura begira, erakunden funtzionamendua nola gauzatuko den jakin nahi nuke ez. Nola egingo du lan tokiko gobernuak, aurreko krisian udal batzordeak bertan bera geratu ziren, eta batzorde orokor bat eratu zen, bozeramaileek eta aldian aldiko zinegotzi eta teknikariak biltzen zirena, orain berdin egingo du, eta adibidez zehatzetara joan da, adibidez esaterako nola izango dira aurrekontuen prozedura, ez? Hori nola negoziatuko du hori batetik, eta kanpora begira bestetik, herritarrei eskaintzen zaien zerbitzutan, eta udal langileen kasuan adibidez, egoera honetan zein zerbitzu emango du udalak, nola antolatuko da eta zein modutan, aurrez aurre, modu telematikoan, eta zein ekitaldi gainbendiko ditu udalak ikusirik zein egoeran gauden, ez? Adibidez, baserritarren merkatuak jarraituko du, ez du jarraituko, Olentzero eta erren kaloa eta bakua dena delakoa ere badator, aurrekuspenen bat definituta dago, eta bukatzeko proposamen bat, herritarrei informazio guztia bideratu behartzaile uste dugu, gauzak aldagarriak direla esaten zaigu informazio hori helarazterakoan, eta uste dugu horrexegatik egin behar dela saiakera hori ez, adibidez, webgune batean bertan, gure webgunean bertan herritarrei aldaketen berri emateko, zuzenean eta gardentasunez, ez? Adibidez, udaltzainei agintzen zaizkien bete beharrak herritarrei ere jakinaraziz. Eta, amaiketzeko hori, EH Bildu tokiko gobernuari gardentasunez, erantzunkizunez eta ausardiaz jokatzea eskatzen dio pandemia honen aurrean. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Nik labur erantzungo dut ez gaia laburra delako eta herretarik merezi ez duelako. Jakina da,
jakina da pandemia indarrean jarri zenean, lehenengo erabaki esan dezagun potolo bat izan zela funtzionamenduari begira, bozeramaile batzordeak esango nuke aztien bitan, ez dut dena kontatu, zenbat egin ditugu, meon txizune gaur bilera hasieran bai momentu jakin batean aipatu dula zenbat bozeramaile batzorden ditugun aurten, eta okeres baldin banago 40 gora esan du. Hori izan zen erabaki bat, eta bigarren erabaki izan zen koordinazio politiko-teknikoa egiteko, arduradun tekniko eta gobernu taldeko kideen arteko formato horrek. Bueno, hori egin genuen, alkate modura 15 bando argitaratu ditut arauak aldatu ahala eta jendeari gure ustez oharrak egin behar zitzaizkionean, iradokizunak egin behar zitzaizkionean, referentzia batzuk eman behar zitzaizkionean ala egin ditugu. Eta pandemiak iraunduen bitartean, nolabait arinxago izan garenean, gogorarazi nahi dut, udalbatzatik pasatako proposamen bat ontzat eman genula, eta lau lantalde sortu genitula, eta lau lantalde horietan lanean aritu dira udaltalde guztiak. Beraz, horrelako egitura bat bai sortu dugu, 10 bilera gutxienez egin ziren. Gaur goizean bertan, bozeramaleak deitua genitun, hain zuzen ere egoera gordindu egin delako. Eta gaur goizean bertan, proposamen zehatza egin dugu. Eta proposamen zehatza izan da, funtzionamendu politikoari begira nola jokatu. Proposatu dugu, asteroko lau lantalde hoien bilerak egin beharrean, proposatu duguna da, berriro bueltatzia, pandemiaren lehenengo olatu gordin horretan aritu ginean bezala, bozeramaileen bileren formatora. Zertarako, noski, hori esaten dugunean, ez da, jendeak besterik gabe elkartzeagatik, baizik eta informazio trukaketa egiteko, proposamena jasotzeko, eztabaidatzeko eta eskakizunak ere eskatzeko momentu askotan. Hori da, organo bat, nolabait, gainera eratuko duguna udal langile baten asistentziarekin eta beraz akta osatuko dugu eta gainera akta hori komunikatuko dugu eta aldez aurretik gai zerrenda adostu dugu, osatuko dugula lau taldeon ordezkarien artean. Hori da alde bat. Beste aldea da, noski, mai politiko-tekniko esaten diogun arduradun teknikoekiko koordinazioa areagotu ingo dugula. Joan den aste artean, beraz gaur osteguna da, ereneun mai horren bilera egin genuen eta zer egin genuen araudi berriak eta bereziki lehendakariaren dekretu berriaren araberako azterketa bat. Batetik irakurketa, denon arteko irakurketa, denoi gertatzen zaizkigu zalantzak, eta bestetik bakoitzari nolabaiteko itxeko lana esatea zure alorrean, eta zure esaten dudanean ez bakarrik teknikoa, baizik eta tekniko-politikoa, zure alorrean honek zer agindu eta nola joango da. Beraz, gaur bai sartu garela gune gorri horretan, atzo hortxe ginen, beraz egoera ez da gehiago aldatu, eta kezkagarria da oso. Horri begira, zer ikusten dugu, bide horietan sakontzen jarraitu behar dugula. Beste alde batetik, zerk funtzionatu zigun eta zerk funtzionatzen jarraituko du, osasun eta segurtasun batzordea. Eta hor, ondo dakizuenez, gaude politika ordezkariak, udal gobernuko kide batzuk, langileen ordezkariak eta kasu honetan prebentzio enpresa. Eta prebentzio enpresa horren ekimenez, hilabete hauetan zehar, onartu diren kontingentzia plan guztiak, osasun eta segurtasun batzorde horretan onartu dire. Beraz, norabide horretan segituko dugu. Batzuk izan dire kultur ekitaldiak kanpoan egin ditugunean, beste batzuk kultur ekitaldiak barruan egin ditugunean, beste batzuk udal bulegoen funtzionamenduan nola hariko garen. Beraz, horretan garbi dago sakontzen jarraitu behar dugula. Eta organo horrek ere balio digu gainera, eta argi, batetik, enpresak egin dezaken lan teknikoaz aparte, langileen ordezkarien kezka jasotzeko. Gainera, edo zein erabaki esan dezagun esanguratsu edo ajola handikoa izan denean, gainera, aurreko hilabete horietan zehar,
eta sortzen zen ezjakintasunaren aurrian, interlokuzio handia izan dugu udal langileen ordezkariekin. Eta beraz, horretan segitzeko ideia guztia dugu. Guri denoi sortzen zaizkigu hainbat galdera. Eta hainbat galderari erantzuteko bidea ikusten dugu organo horietatik atera daitekela. Ados nago, tresna hori izan daitekela, bilduma izan daitekela, esate baterako kontingentzia plana, garbi duguna da zenbait erabaki, esate baterako erregen gabonetakoak eta okerrez baldin banago, lau lan talde horietako bateko fororen batean proposatu zela beste udal taldekin partekatzeko, ikusteko nola pentsatzen genuen. Beraz, zentzu horretan, saiatuko gora horrela jasotzen, eta epe batzuk markatuko ditugu iragartzeko. Komunikazioari dagokionez? Bueno, komunikazioan, lehen aipatu ditut tresna batzuk, web orriaren eguneratzea egin dugu, eta egila da, zuen taldetikan, jaso dugula informazioa, esan dezagun, aberasteko eta gehiago gizarteratzeko eskaria. Hori aztertu egingo dugu eta ikusiko dugu ia nola egin daiteken. Adibidez zehatza jartzeagatik. Aurreko ostiraletik. Osasun sailburuaren agindua. Igandian, estatuko gobernuaren alarma egoeraren dekretua. Astelehen gabian, lehendakariaren dekretua. Egun hauetan, ertzaintzaren eta udaltzaingoaren jarraibideak. Momentu honetan, Eusko Jaurlaritzaren galderantzun argigarriak material horiek guztiak etenik gabe etortzen ari zaizkigu, horiek ordenatu behar ditugu eta argi dugu horretan ibili behar dugula. Eta gero beste gauza bat ere bai, eta horretan, momentua ez da baidan aritzeko, baina beste batzutan nik uste dut izaten dugula, herritarrarekiko harremana guk dugunez, eta askotan zuzenean alaxe dugunez, batzutan monopolioa guria izango balitz bezala, eta herritarrak udalaren bidez bakarrik jakiten ditula gauzak pentsatuko bagenu bezala. Guk hurbildin behar dugu. Garbi dagona da, Osakidetza egiten ari den lanen berri Osakidetzak ematen duela eta herritarrek jasotze dutela. Eta orduan guk bitartekari izan behar du kasu batzutan, bitartekari eta gizarteratzen laguntzen, ibili behar dugu, ez dakit kasu batzutan, alaxen behar dugun. Hori guztia bai planteatu behar dugula. Barkatu luzegi aritu naiz eta. Barkatu gauzatxo bat, lehen aitzolek galdetutakoaren inguruan bidali dizuet dagoeneko erantzuna. Urriaren 20ko erantzuna zigiluarekin dago. Nik txomin igual zehaztapen txiki bat, eta ez dut ez da beberik irekin nahi, baina ulertzeko pixka bat. Adibidez, bai, egia da, galditu digutela, baserritarren merkatua jarraituko duen, edo adibidez, autobusen ordutegia aldatzen edo ez den aldatzen. Esaten dugun bakarra da hori, informazio guzti hori webgunean jarri edo eskuragarri jartzea besterik ez. Bai, eta begiratu behar dire loturak, minon, azokarena aldatzen ez dugun neurrian, esan nahi dut, eta klaro, astelen gabian argitaratu zen arauak, ez du, merkadilloak bai, uste dut haiengan eragina du, minon azokaren gaian ez da. Orduan, guk ere hori jakin bezain pronto, bai adieraziko dugula. Eta gero, ekialde busen, esate baterako, ekialde busek kudeatzen dituelako Hondarribitik ateratzen diren joan etorriak eta bar, nik uste dut komunikazio kanalak argi xamarrak badituela eta daitekela. Besterik da, guk ere horretan laguntzea, ez dut esaten komeni estenik, eta gainera nolabait Hondarriko herritarra da, eta orduan horrek lagundu ingo du. Bai. Eta gero beste azkeneko gauza bat, hain zuzen ere foro hori indartzearen alde zergatik egingo dugu. Iduritzen zaigulako esaten dutenaren arabera aste okerragoak etorriko zaizkigulakoan, berriz agian etor dakizkigukelako zenbait neurri zorrotzako hartu behar izatea etor dakiguke, eta nahiko genuke alde horretatik
alik eta adostasun ondienekoak izatea. Non eta, etzaigun, lehen esan dakoa, goitik araua finkatzen, eta esaten bali mazaigu 6 lagun, 6 lagun. Eta hor, ondo edo gaizki, hori bete beharko dugu eta betetzen saiatzen ari gara denok, Bai. Badago besterik, edo bukatutzat eman dezakegu, gaurkoa? Gaurkoa bukatutzat emango dugu, ni oso egia esango dizuet, asko eskertzen ditut egin ditugun aleginak, uste dut honi dagokionez zenbait hobekuntza egin behar ditugula, lehenengo aldia izan da telematikoa egin dugula eta eskertzen dut denen egina esan dudan bezala, gero uste dut ez dugula plenorik txukunena izan, eta alde horretatik ere uste dut zer ikasia badugula eta uste dut hau zapore gozoarekin ez goazela, ni behintzat ez dut uste horrela izan behar dugunik gure jardunean eta ez dut uste behar bezala erantzuten diogula dugun herritarren aginduari eta benetan gogoetarako denbora hartu behar dugu, ni nire buruarekin behintzat alaxe hartu behar dudala esan behar dut. Iruditu zait, zentzu horretan ez dugula behar den bezala asmatu eta bideratuko ditugu gauzak. Besterik ez bada, gabona pasa, uste dut ez dugula beteko etxeratze agindu hori eta lan aldetik justifikatuta egon dela argi dut. Eskerrik asko eta gauna pasa. Gabon, aio. Gabon. Aio. Berdin, Gabon. Gabon guztioi. Gabon.